Txalde honden oie, lasai, Hasiko gehalako maten, Bai. Bai. Tatutik ikusten, ez? I had to leave you and go away, but I think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon, and when I held you I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could see you soon. I had no plans to meet you, baby. I had a million things to do, baby, but you hit my heart with a harpoon. I wish that I could see you soon. The angels go, how long till we can see her? And I'm like, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? Well, I have no way to say, and there's nothing I can do. Well, I have no way to say, and there's nothing I can do. Go. Now listen, now that I am across the sea, I wonder if you're gonna wait for me, or if you're gonna find a new boy to spoon. I wish that I could see you soon, and if you wait a little, my pretty friend, until I come back to hold your hand, we'll be like birds when they break through a cocoon. You know, I wish that I could see you soon. It's been a while since I felt like this, and now I found someone I really miss. Under the sun, under the moon, I wish that I could see you soon, angels. How long till we can see her? And I'm like, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? And I'm like, there's no way to say, and there is nothing I can do. Well, there is no way to say, and there is nothing I can do. Go. Angels again. How long till we can see her? And I'm like, well, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? And I'm like, there's no way to say, and there's nothing I can do. Well, there is no way to say, and there is nothing I can do. Well, there is no way to say, and there is nothing I can do. No way to say, and there is nothing I can do. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon aterako alda guztia ondo. Bueno, ongi etorri bigarren kafera. Hau gure 500. saioa da. Hau saio oso arraroa da. Baina bereziki hau ospakizun bat da. Festa egunak dira, batzuek aje aurpegia daukazue, eta honezkero nahikoa jan eta gehiegi edan da ibiliko zineten. Baina kafea egunero izaten da beharrezkoa. Hortaz, egin dezagun ospakizunik zaratatsuena. Hainbeste gauza ipatu nahiko genituzke. Ez dakigun nondik hasi. Agian eskerrak ematen? Ba, hoxe eskerrik asko lehenengo saiotik entzuten gaitu zuen hoi. Eskerrik asko streamingaren beste aldean zaudeten hoi, eta eskerrik beroenak gure laborategi berezi honetara gerturatu zareten hoi. Eskerrak bideari da eskerrak.
ohartuko zineten ez gaudela gure ohiko estudioan, Donostiako akuariumera etorri gara, irratiko uinetan koloretako arrainekin igeri egitera. Nik nonbait irakurri nuen etxe bat, etxe izateko 3 gauza behar direla. Liburuak, animaliak eta kafe makina. Liburu sorta bat ekarri dugu, gero ikusiko duzue, zertarako. Animaliak hementxe daude, gure atzean, eta kafe makina ere hortxe dago. Eraiki dugu gure etxea. Ba, ordu listo. Az dadila pijama festa! Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Entzule finak zarete, beraz, jakingo duzue, egunero efemeridekin ematen diogula hasiera saioari. Gaur, abenduak 26 da, eta egutegian ez dago nazioarteko egunik. Kasualitatea, 500 saio hauetan, kroketen mundu eguna, ezkongabe nazioarteko eguna, tximinoen eguna edo putzuen mundu eguna ospatzea egokitu zaigu. Eta gaur, Donostiara etorrita, ez dago mundu egunik? Bueno, izan da ia gaur, bigarren kafearen mundu eguna. 500 saio ez dira gutxi. Gu saiatu gara zenbakiak egiten. Zenbat gonbidatu izan ditugu. Zenbat kontzertu akustiko entzun ditugu. Zenbat izena bizena aipatu ditugu. Baina konturatu gara, letrekin, hobeto moldatzen garela. Zenbatzen ikasten, hasi gara orain berriz. Alde naiz kontrako, zauri ez zauri da beti. Zenbaki artian, nastu hoi gara jendia. Nola udazkenian. Zenbaki bat argi daukagu, 7. Lehenengo aldia da bigarren kafeko 7 aurkezleek elkarrekin saio bat egiten duguna. Ez da lan makala, pertsona xelebre hauek kudeatzea. 7 gara, munduko 7 mirariak bezala. Gu bai monumentuak eta ez eraikin zar horiek. Bueno, edo Edurne Zuriren ipotxak bezala, Adibidez, Anin Nizoriontxua, Julen Lotxatia, Inigo Isila, Goiuri Marmartia, Goreti Mukizua, Gartxot Lotia eta Oiana Jakintxua. Buf, nik nahiago ditute pekatuak. 7 dira, pekatu nagusiak. Baina badazpa ez dut aipatuko zein den alferrena, lizunena, arroena edo berekoiena. Edo 7, Euskal Herriko 7 lurraldeak bezala. 500 saio hauetan Euskal Herriko txoko guztietako gonbidatuak izan ditugu. Plazerra izan da, hasieran bideo deiez eta ondoren aurrez aurre, gonbidatuek Tolosako estudio txikira etortzea onartzea. Edo 7 arte ederrak bezala, esango nuke bigarren kafean guztiak landu ditugula. Arkitektura zaritu ginen behin, baino gehiagotan kanpotiarrak tartean eta hementxe daude gure kanpotiarrak. Ez dakigu ondo nun, baina kaixo. Dantzari ugari elkarrizketatu ditugu ostegunero kafe hutsa tartean. Joana Olasagasti, Eneko Gil, Janire Etxabe, Eneko Balerdi, Martxel Rodríguez, Garazi Etxaguren, Iker Arrue, Leire Bujanda, Gari Otamendi eta gehienek aipatortu digute oso kafezaleak direla. Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat-bateko galerna, hasi da perreoa, herriko taberna. Dan, dantzagaua, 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 euskal jatxene gitaraua. Literatura etengabe aipatu dugu. Igor Estankonak egiten zizkigun poesia kritiketatik hasi eta elkarrizketatu ditugun idazleetara. Zerbaitengatik gustatzen zaigu hainbeste liburu ala kafea kantua. Eta musika zer esan, asteazkenero elkarrizketa akustikoak egin ditugu eta gure estudioa kontzertu gera ere bilakatu dugu. Eta doinuetatik haratago tartean, gonbidatuen abesti kutxunen zerrenda luzea osatu dugu ere bai. Gehien errepikatu diren taldeak, Berri Txarrak eta Coldplay izan dira. Euskaldunoi talde indartsua gustatzen zaizkigu.
Marrazki gintzaz eta eskulturaz aritzeko aukera ere izan dugu, zenbat artista ditugun gurean. Eta urtero, zinemaldiarekin batera hasten dugu denboraldia. Beraz, zineman aditua garela ere esan dezakegu. Baina artea zaratago gai soziali heldu diegu, hori ere bigarren kafearen ariman baitago. Batzuetan pentsatu kafea beharrean bazakiten txala da edo menestra izena eduki beharko genukela. Hau da naste borraztia. Zortzen ari naizela, hasi naizela, digazikoa naizela, zuanako amodiaren berri, ematerako ban. Erraz zora abiatzen zarete? Itxasontzia abiatzear da! Elkanok baino buelta gehiago eman ditugu ja dagoeneko. Olentzerok baino opari gehiago ekarri ditugu. Santa Clarako itxasarriak itxutu egingo baitu. Eta kresalak mikrofonoak erdoilduko dizkigu, baina... Baina abenduak 26 ditu gaur eta astelena da, hau da 500. bigarren kafea, ongi etorri guztioi. Adarrak igo behar dira entzuteko, noski. Julen Goikotxe Arbeazo! Oiana Maritoren agende. Goiuri Ezeiza Arandia! Eta izketan ari zaizuena hau inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 500. du. Hementxe gara zuzenean, bigarren kafean, naiz irratian, Donostiako akoriumean, ongi etorri guztioi! Mikel Urreta Goiena, Julen Barandiaran txiki, Ander Zubillaga, Aitor Zorzano, txalo bat beraientzat. Bueno, hau ere bazen fantasia txiki bat.
nahi genuen nolabait gure sintonia hau, Inigo Etxarrik sortu zuen sintonia hau, gaur ezin izan du gurekin egon, gaur lanean dabil, baina hemendik bezarka bat Etxarriri eta Arrateri eurekin abiatu baitzen bigarren kafea. Eta laizter helduko diogu hastapenari. Bide batez, hau zuzeneko saioa da, baina hau zuzeneko show bat ere bada, antzoki batean gaude, uinen bitartez entzun bar gaituzte, eta bide batez streaming bitartez ere ikusi. Ez dut egin orain zea Ferreras bezala zein da nere kamara, baina momenturen batean Gorka, Idoia, arazo teknikorik balin badago, saiatu kontatzen eta saiatuko gara moldatzen. Hau horrela gertatuko da. Nahikoa damutu gara gaur egunean zehar, entxalada guztio prestatzean, akaso atuna eta tomaterik gabere entxalada izango zen eta. Baina, tira, gozatuko dugu datozen 2 orduetan, eta, uste du lehenengo zari nizela gaur Gidoia begiratzen, maite dutak egiteko ordua iritsi zaigu. Egunero abiatzen dugu saioa maite dutekin, maite ditugun gauzak kontatzen, maite ez ditugunak ere, txertatu genituen gure aukeren artean maiteko genituzkenak edo horrelako baldintza bat ere sortu genuen, eta hori bili gara azken 500 saio hauetan dantzan, baina maite dutak beti musikarekin egiten ditugu. Bai. Motiak, joko duzu zitin ondo dagotu behi. Espero dugu gu entzutea musikarien gainetik. Entzuten gaituzue? Gutxi gora bera? Beraz, ahotsa atera barko dugu, horrela igual bai entzuten zaigu? Ondo da, zuek ere hori da, alduzen goxoen jo, ikasitakoak dira, eta hori nabaritu egiten da. Oianak esan dit Inigo, mesedez gaur ez dadila hasi, bigarren kafearen maite duten tartea ezkerretik. Baina ezkerretik, oso ezkerretik hasten bada, Oiana? Primeran. Vale. Artxotun zain letona, zein da zure maite duta? Nik aipatu barret gaur, kotxeko karneta ez duen 35 urtedun bezala. Normalean lantokira joatea izaten da alako odixea bat. Eta gaur portuan bizina izenez, literalmente esaten bezala hemengo portalian, hor maite du lana etxe ondoan tokatu izana. Etxetik asko egiten dela, baina etxe ondoan, are hobeto. Izan da igual hau leku berria ez, Tolosako espazio utzi eta honan tortza, baina akaso urren urtean. Xabi Lasaga, utziko diguzu akuariuma urte guztiako, demora litxo bat. Nere gatik, Xabi. Mai Gorostiaga pozok ez usteko asko ekarri dizkigu azken orduetan, joan den ostiralean, katilu berezi batzuk ekarri zizkigun, Josu Maratok eginiko ilustrazio batekin, gaur goizean goiz ikusi ditugu ipuin kontalari eta fantasiaren eraikitzaile mordoa euren sare sozialetan bigarren kafea zoriontzen, gora zuek, hortxe dauzkagu Karrere, Gorleta, eta gaur hemen ez diren besteen beste. Eta Mai, zein da zure maite duta? Justo horrekin arira, nire maite duta gaur ez da maite dut pertsonal bat, baizik eta maite dut kolektibo bat. Euskal Herriko kontalarien izenean, mila esker txokotxo bat izateagatik bigarren kafean. Maite zaituztegu. Oiana Maritoren agen orain bai egokitu zaizu da. Nahi duzu bukaraldera gordetzea? Lasai. Nahi bezala. Egia esan gaur, uste esan zenula motza izateko eta ez dakit gai izangoten naizen, Baina maite ditut gauza asko, konturatu naiz gauza eta pertsona asko maite ditu dela, momentu asko, eta gaur hemen egonda eta 500. programa izan da, eta atzera begiratuta uste dut, esan behar dudala, Inigo, aspaldi ezagutzen dugu elkar, gogoratzen ditut astapenetan, Evolov izeneko proiektu bat egin genuen Tolosan elkarrekin, ni dantzan aitzen nintzen, zu deitu zenean hori egiteko, eta bizitzak onaino ekarri gaitu, eta maite dut eskaini zenidan aukera hau, duela 2 urte izango da dagoeneko, 2020ko martxo inguru hartan, deitzia eta aukera hau eskaintzea, eta gero honek eman didan guztia, ze plazerra izan den, berak esaten zuen, zenbako kontalari egon diren gure saioan, nik esan dezake zema dantzari, zemat artista, arte estenikoko jende interesantian eri zoragarria iruditu zait beraiek elkarrezketatzea, eta beraiekin aukera hori izatea, eta beraz, eskerrek asko horregatik bigarren kafeari, eta zuri bereziki. Ez da, zer eskerrik asko zuri hoien,
esan gartxo dirikita. Ez jarri oain danak emotibo maite dut. Bai, Nik ere maite dut etxe inguruan egotea, baina nik naizeko lokal hori kursal inguruan dagoen hori ere primeran ikusten dut. Ez, baina danak oain emotibo jartzen bazatzen zegatuko ez, nik txoixo bat bezala. Bueno, azken egunetan eta azken orduetan bereziki esan dugu, honek ezkontza baten usaina hartzen zuela guretzat, eta horrexegatik uste dut gartxot kontajatu zaigula, ez pixat ezkontzetan emozioak eramaten dira mugara. Gero gure emozioterapeuta Dona Peian Iznieto ere hemen izango da, ez dakit dagoeneko iritsi den, baina tira, gero gurean egongo da, eta arekin emozioen inguruan tartetxo batean bada ere hitz egingo dugu. Baina, ja ez dut gaur goretik ikusten, koste egiten zait. Goretik zina zure maite duta? Ba, nire gaurko maite duta da, maite dutak. Hau da, maite ditut, maite dutak. Izan ere, ematen dute espazioa pentsatzeko zer diren egunerokotasunean maite ditugun gauzak, eta nik gaur ezinbestean esan behar dut maite ditu dela, ba ona ni babestera etorri diren lagunak. Julen Goikoetxe Arbe gozo eta zure maite duta zein da? Bueno, gartxotek esan digu ez, jartzeko gozo ez dakit, diabetes atakere emateko zer emango digun. Baina tira, alde batetik, ba hori, bigarren kafearen bilakaera ez, nola hasi zineten ikusi eta gaur bosteungarren saioa nola ari garen ospatzen ikusteak, ba, de guztia horre esan da dago, eta nire maite du partikularra, baina koreografiaren momentua pasa dela. Gauzat esango ja, ik behintzaten saiatzeko aukereukiek. Baina balio ez du nagizti, balio, me perri da. Goiuri ezei zarandia zeina zure maite duta? Ai! Ez jarri oso inoina ere, hemen bestela, igual malko hieltzeko nahiko problema izan ditugu bigarren kafekoa saio askotan, eta gaur eri izango te ditugu. Ez. Arazoak ez. Gaur ondo. Ez, ba, nik maite dut ospakizunak horrela haundi eta gozo ospatzea, ze 100. saioa egin genuenean gure ospakizuna izan zen kuadernotxo batean gure 100 maite dut elkartzea. Eta hortxe geratu zen gure laborategian, eta 500. saioa iritsi da eta hemen gaude. Eta horixe lehenengo maite duta, eta bigarrena pixkat goretik esan dionari helduta, nik maite dut jendea zerbaitetara gonbidatzea eta jendeak baietz esatea. Gero esaten diet zerbeza bat hartzeko eta ez esaten diete. Baina ona etortzeko galdetu eta hemen daude denak. Nik susmoa daukat Goiuri pixkeit gainbaloratu gaituztela. Alegia, espero dutela kristo ni mar deula. Ja, onarte gutxi idoituta, musika, eta gero ja hemendik aurrea dena pikutara, ez? Ez, oraindik sorpresa euskagu. Pia bat. Sardadia Beyoncé. Beyoncé euskalduna hemen daukagu. Ba, nere maite duta da, egia esanen, ez dut pentsatu hau hasi den arte, ez dut pentsatzeko denborarik izan, gaurko eguna nahiko goza egin ditugu, baina maite ditut gu bezalaxe gauz asko egiteko gai diren pertsona horiek. Alegia, gaur 500 programa ospatzen ari gara, hemen gertatzen ari dena egiteko 500 pertsona akaso ez, baina 50 beharko lirateke, eta hemen esango nuke dozena bat edo. Alor tekniko, musikal, bideo gile horretan abiltzala. Denak ala denak badakitelako gauza asko egiten, jende trebea direlako. Gorka duela 10 minutu kable bat soldatzen ari zen estainadorearekin, Maite Joarrekin kuantuma nola konektatu argitzen, Idoia eta Harri eta Nerea hor kamera batek etzuela egiten eta pantailara etzi joala irudia, eta hori guztia arratsaleko 6 ostean gertatu da. Nekak ez da gizema traste igo dituen eta jetxi dituen gora, eta orain jetxiko dituenak, eta Juankarri izan diogunean, Juankar, argimugiko roiek, bai, baina arraiei ezin die izpi bakar batek eman, ze oso sensibleak dira, eta ardura hori ere bagenuenako Arimarekin. Bueno, jende horrek guztiak eta orain txaipatu ez dudan jende horrek guztiak gauz asko egiten dakielako eta horrelako saltxetan murgiltzeko ausardia edo ez dakit zer duen gaude gaur hemen, beraz maite zaituztet zuedenak 8 edo 10 lagunen artean 50 gauzak egiteko gai zareten horiek. Horrelako hasiak gara, irrati saio xume bat, gauza handiak egiten. Hau 500. saioa da eta behingoz jozazue amaiera bestionenak izajok, ez duzue horrelako kantu bat hain luze bizitzan jo eta hortxe dazkago, bigarren kafea deituko diegu, txalo bat beraientzat, beha zorzi azken solillo bauta. Arratsaleko 6 eta 52 minutu izango dira 3 segundu barru. Horrek esan nahi du oraindik ez direla.
Baina orain bai, eta bigarren kafean zarete, zuzenan ari gara, naiz irratian, zuzenean streaming bitartez jarraitzen gaituzue, zuzenean ere hemen bazarete lagun, senide, sortzaile eta beste hainbat gauza zareten horiek, eta benetan eskerrik asko guztioi gaur gurera etortzegatik. Abenduaren 26 batek behartzuen 500. saioaren ospakizun eguna, ez guk erabaki dugulako. Aritmetikak hori eman duelako. Jaiegunak kendu, jun kontatzen, saio joan gara, saioari izena jartzen, 300 piku, 400 piku, eta olako batean konturatu ginen. Ostra, 500. Gabon inguruan tokatuko da. Eta Gabon inguruan, tira, oraindiken arkumeak eta bestelakoak tripan buelta eman ezin dauzkezuen horretan. Gu gonbiatu zaituztegu eta gainera esan dizuegu, batzuk ez dakizuek, gero mokadutxu bat izango dugu. Ez hola beste munduko ez ere, ez flipatu, hemen afalduta etxeat etxea jungo, baina behintzate mokadutxu egingo dugu. Eta berezia da 500. saio hau ospatzeko eguna. Bai, guk aukeratu izan bagenugo Juri, beste egun bat aukeratuko genuken, ez? Dena kontatu berdezu? Bai. Saiatu ginela trampeatzen. Inozen inondik ematen? Ez zuen ematen, zenbakik ez zuten ematen. Egia da gule tratakoa gala, eta igual horrere arazan bat ikien. Ez baino, saiatu ginen. Bueno, Durangokoak ez baditugu kontatzen, Durangoko azoka berezia da. Berezi dituko diegut. Bueno, eta orduan errege egunean. Eta ez, horrek ere ez zuen funtzionatzen. Bai, eta oraindik Gabonak, garai hauek hasi berri dien hortan indar pixka badaukazuela pentsatu genuen, eta... Baina berezia balin bada ospakizun eguna, bereziagoa izan zen hasiera eguna. Bigarren kafea duela 500 saio hasi zen, duela, Oianek esan duen bezala, 2 urte, ia 3, hau laugarren denboraldia da, eta konfinamendu ditxosozko hartako apirilaren 20 batean abiatu genuen irratsaioa. Eta abiatu genuen, horrelako zerbait egiten. Hemendik 10 urtera, bigarren kafea saioaren estreinaldia ere, efemeride garrantzitsu gisa gogoratuko dutela uste alduzu, Apirilak 20 ditu gaur, eta astelena da. Horrelaxe hasi genuen, hemendik 10 urtetara efemeride bat izango da, 10 urte ez dira pasa, ez dakigu pasako diren ere, hemen oso iraganera begira, oso etorkizunera begira jartzea ez da gauza ona, etorkizunaren, gehiagizko etorkizuna dona gauza txarra izango da emozioentzat, ezta? Ez? Bai, pentsatzen dut, zerbait ulertu dugu azken urte hauetan donak ikasi digunetik. Eta gogoan dut nola garaiaietan entzun dituzuen Inigo Etxarri eta Arrat Hernandezekin batera, etxean, bideo deiez, buru hola, bum geneukela, ibili ginen saio hau, nolabait, prestatzen, ez? Konfinando iritsi zen, Xabi Abasolo lankidearekin hitz egin, da Xabi zen martxata, martxan jartzeko bazeate, bai, etxian traste pila, mikrofonoak, mailak, ordenagailuak, eta kuantumaren bila joan, kuantuma da, irrati emisio egiteko erabiltzen dugun traste bat, eta ura jaso, eta, jarri genuen martxan, eta gutxi gora bera martxan jartzeko moduan baginen. Eta gero, behin guirurak gutxi gora bera koordinatu ginela, kolaboratzaiekin hasi behar genuen harremanetan. Tartean, Oiana, orain aurkezle, baina orduan arte eszenikoen ataleko kolaboratzaile zen, eta gogoan dut Oiana deitu nizula, Oiana, badakit konfinamentuan gaudela, mikrofono bat emango dizut, bestela ez da ondo entzungo. Eta etorri zinen ere etxea mikrofonak hartzea, eta etxetik atan nintzen behintzat, momentu hortan aitzakia emantzen idan. Baita gogoratzen eta hasiera horietan niretzat dana berria zala. Eta nik hasieran proposatu zen idanean proiektu hau justu hasierako egun horietan Galizien egotekoan nintzen emanaldi bat egiten. Eta esan genuen, orduan egin dezakegu aitzakia moduan, handike ementzioa, eta orduan antzerkiko taldekoekin egin, eta gero batean esan nuntan, nik orain zertaz hitzein goet, ez nun ikusten, eta hasiera pixkator, bura ustetxo batzuk eukien ditun, baina politia izan zen. Izan genitun, eta politia izan zen, guk asmoa genuen bideodeiez konexiori egiteko Galiziarekin, eta bideodeia bihurtu zen beharrezko lanabez, zoritxarrez pandemia joan da, eta oraindik bideodeiez lan gehiagi egiten dugu, bai zuek zuen lanetan, eta baita guk irratia egiteko orduan ere, eta gaur ere izango ditugu bideodeiez hainbat konexio, ze hori ere izan da, nolabait irratiaren, izakeraren zerbait, edo saio honen izakeraren zerbait. Lehenengo saio hartatik beste unetxo bat ere berreskuratu du. Irrati saio bat hasteko modu asko dago. Bai sortze prozesuari dagokionez, eta baita horri hasiera emateko moduari dagokionez ere. Eta guri xelebre xamarra egokitu zaigu hasiera arrazoi ezberdinengatik, bigarren kafearen hastapenak arraro xamarrak izango dira. Zakizue, baino ni bideodeien movida honekin nazkatu xamar nago, Etxarri, keep calm eta bigarren kafea. Bai. Naezuna, baina beixe. Konfinamendu ditxoso ontatik saio guztia pentsatu, sortu, kolaboratzaileekin harremanetan jarri. Eta merezi izan. Hau bera kontatu dizuegu dagoeneko, baina alaxe abiatu ginen, eta uste genuen erronka zela, teknikoki oso zaila izango zela, etxetik eta oraindik elkar
ezagutzen ezkenuen pertsonen artean ia saio bat egitea. Gaurkoa zailagoa izaten ari da, ez kezkatu. Osea, bagoaz pixkanaka. Gauzak zailtzen, baina hori iritsi ziren gerora demoraldi berriarekin goiuri metakrilatoa, Audientzia Nazionalean zegoela pentsatzen zuen jendia. Hori izan digute, bate baino gehiago. Muxukoak ez dituzu aipatuko bai. Metakrilatoarena guk pentsatzen genuen sekulako ideia zela. Boa, ze ondo hemen gainea superpolitia da, ez da notatzen, hemen dagola, gonbidatuak hortxe daude, maiaren beste aldean, denak oso ondo, boa, hemen etorriko balitze ez dakit inspekzio bat, esango luke, josuz, hau kopiatu behar dugu beste lekuetan aplikatzeko. Bateria jole bat lapurtu genion metakrilatoa, baina bai, ondo funtzionatzen zuen. Eta etorri zen Erika Olaizola, eta esan zuen, hau zer da, Audientzia Nazionala? Esan, jode, ez da gauza makala, ez? Naiz irratian hemen egon eta Audientzia Nazionala dela, esatean horbaitek. Baina, bai, horrelakoak gertatu dira, nik uste dut okerragoa izan zela gonbidatu batek idatzi zigunean, aizue, barkatue, oraintxego naizuekin, eta nire mazteak positibo eman du, eta nire benaiz ondo egi sentitzen, eta, zenula bukatu zen historia ez dizuegu kontatuko. Edo galdetu zigutenean, eta gaur zergatik ari zarete bakoitza bere etxetik, eta nola etxetik, denak gaude estudioan, lanpara hori Amonaren etxekoa izango zela uste nuen, eta orduan pentsatzen zuten etxetik ari ginela. Baina ez lanpara oso garrantzitsua da guretzako, eta kosta ala kosta ona ekarri dugu. Ba, ez dakikuna da osorik bueltatuko den. Kotxaua. Ui, zure amari ja begi hasi zaio dardarka, Gero zuzen jarriko dugu, Bai. Igual ikutzen bali madago okerra izango da. Hola xotziko ez da baina. Baina kamarak goitik nola dauden ondo ikusten ama. Zula sei. Bueno, bastapen horiek nola izan ziren gutxu bera kontatu dizuegu. Gauza gehiago konta genitzake, baina horietako batzuk kontatzeko nik uste gure kolaboratzaile izan ziren eta oraindik ere badiren bi gonbidatu berezi aurkeztu behar dizkizuegula. Beraz, oso gertu daude, baina txalo batekin egingo diegu harrera. Dona Peian Iznieto eta Maria Romero Laspior. Negar egin dugu ipuin kontalarien historio bakoitzarekin. Unkitu egin gara gure pianoa jo duten bakoitzean. Malkoek ies egin digute, Kontxita eta Marimi, gure amona zoragarrien gaztetako abenturak entzutean. Barreari ezin eutxi egon gara txatean idatzi dizkiguten txiste txar guztiekin. Urduri jarri gara gonbidatuak estudiora iritsi ezinik geratu direnean. Mikel Urdangoren. Eta haserretu egin gara teknologiak utzi egin digun bakoitzan. Bigarren kafea emozio festa bat izan da. Eta eskerrak lemazainona eduki dugun barreneko mugimendu hauek kudeatzeko. Hasieratik egonda gurean Dona Peian Iznieto emozioterapeuta, eta 5. saioan nahita ez egon bertzuen. Ongi etorri. Barkatu, esan berriro eskerrik asko. Ez, 3. Bueno, arazoren bat eduki behar genuen, zaituko gara laizter konpontzen, orain bai izango nuke. Eskerrik asko orain bai. Saio berezia dugunez, sarreran gaurko egunez jaiotakoak aipatzea aztu zaigu. Baina hemen txegutegian boro bilduta dago data hau. Gaurko egunez jaio zen, artisau, diseinatzaile, modan aditu eta 3D teknologian maistra bat. Gure Maria Romero Laspiur. Berarekin ikasi dugu kolaxak egiten edo saiatu egin gara bintzat batzuk. Euskal diseinatzaileak ezagutu ditugu. Euskal Star Sistemaren jantziren bat kritikatu dugu eta oroar oso ondo pasatu dugu. Zorionak, Maria, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eta arabaki dugu, hau ez dutela beraiek egingo, zuek egingo duzuela. Zorionak zuri, zorionak. Eskerrak eman bardizkiot Gorka Urrari, ze esan dit, beharko dugu jendearentzako mikrofono bat, ambienteko mikro bat, Gorka ezki aliatuko da, ez dela ezer kostatzen da eskerrak jarri dugun, ze ez dela, nola ingo genuken hau adibidez. Tira, Maria. Ai, ama, mesedez. Osa, ez da bestu hain beste jendek zoriona zuri inoiz, lehenko aldia. Zelako lotza.
Bueno, hementxe daudenez, gure emozioen gidaria eta gure modan aditua. Dona, zein izango da 2023ko moda tendentzia nagusia? Norbaitek ez padorrapatu aldrebes, pixkat, Baina erantzun dezala. Bai, baina aldrebes egin dugula nahi. Bale. Jo, galtzerdiak kolorez berdintakoak eta goraino, honeaino. Vale. Venga, me la juego. Pipi antzerakoa. Oida. Pixkat, estil hortan. Vale, perfecto. Eta Maria, zein izango da 2023an gehien sentituko dugun emozioa? Ez dakit. Hau askoz bezaiagoa da, Bai. Ez duet, hau askoz bezaiagoa da. Ontxe bertan urduritasuna. Vale. Igual ia da, hori, hasierako saioetatik, igual momenturik urdurien. Bai, niretzako ere. Niretzako bai. Hainbeste jendekin aurrian, claro, normalian ez ditugu ikusten, orduan ez da izaten berdina. Baina hor egoten dira, Hor egoten dira, baina ez dira ikusten, orduan lasaio ibiltzen gara. Bai, askoz lasaiago. Claro. Bale, hauxe izan da, pixkat ezagutza jolasa kanpamentuetan eta egiten den bezala, baina gainola galdera serioak. Hasieratik zaudete zuek, kolaboratzaileak, lehenengo denboralditik, zein da zuentzat 500 saio hauetatik, ez dakit bizitako momentu horrela gogoan garriena edo? Jo, eta tope daude gaur. Gaur zaila dana, Gaur, ipini guzue zaila. Ongi etorri terapiara. Egia esan, momentu guztiak dute, saio guztiak dakate beran txarma eta ez dakit, ez neban jakingo horrela saioren bat. Pentsatu. Neri asko gustatzen zait, nik egite gidoia, pentsatzen dituz gauza, nijoa, antolamendu guztiarekin buruan, bai. Mutxu da, bera, bai, da. Batzutan asko, beste batzutan izan beste. Eta sartzen naizenean estudioan da, etxean egotea bezala. Sartu zuek ikusi hori, hor gaude elkar begira, eta jazta. Eta, ez dakit, parrak botatzen ditugu, emozionatzen gara ere bai, batzutan horre, neri jartu zaitu lakora piloa, eta gauza seriotaz, edo, importantaz hitz egiten dugu. Baina, beti solasaldi polita sortatzen da, eta ez dakit zer rekalkatu, baina niretzako hori oso zerbait polita da, sartu eta etxean bezala sentitze hori. Egia da, bai, azkenean prestatzen dugu pixka txapa bat. Ni etxetik anetortzen nahi, txapa egin, hau prestatu dugu gidoia tal. Eta politen azkenean da, denen artean sortzen dugun giro hori edo elkarrizketa hori eta bakoitza beran ikuspuntua ematia, eta jolastia pixkat gaiarekin denon artean, eta gonbidaptuak itxugunean bebai, beraiek beran esperientzia kontatzea, eta hori dana nik ustot politena hori izaten dela, generalki. Ados horrekin ere. Saioaren garrantzitsuena. Bai. Bastante ondo izate. Ondo? Bai, nik uste baietz. Gartxot, nola ikuste diuk? Earki. Pelota iten baino neurrian. Bai, neurrian. Hala behar de. Bai, saiatu gara, saio hau izaten gure buruarekiko lako autoloratze bat, baina nahi gabe geratzen ari zego pixikaturrela. Baina saiatuko gara. Ezera horrekin atzean. Zelako politxa, ez negoan egon da lehengo aldia hemena ona, eta flipa bindu. Bitorra zei dabil. Pakentzio dugu ingoz. Aizue, kontatzen nahi dugu. Gauza serio bat. Venga. 500 programa pasa dira. Daramatzazu gurekin 3 urte. Hori, irratian desente denbora da, ez pentsa, bastante aguantatu gaituzue. Bai, hori biltzen gara, kolaboratzaileak mareatzen, gaur pixka lehenago, gaur pixka berandugo, gaur ezin dut gaur bai biarez, eta hor bueltaka. Baina tira, 500 programa baik eta gero, eta bakoitza dagokizuen arloan, emozioi dagokionez, Dona, ze nahiko zenuke, zer kemango lizuke poza esango bagenizu, bida entzulek, hau barneratu dute. Behintzat, emozioterapeuta bezala kontatu diguzun guztitik. Venga. Niretzako oso garrantzitsua da emozioen inguruan dagoen estigma bat apurtzea, eta da emozio onak daudela eta emozio txarra daudela, negatiboak, positiboak, atseginak, desatseginak, berdina da. Hau askotan aipatzen dugu, eta beti errepikatzen naiz, batzutan nire ama ematen dez, behin da berriz gauza berdina esaten. Baina uste horrekin lan egin degula, eta espero dut hori gelditu izana. Maria, zuk uste duzu modaren, diseinuaren, artearen inguruan kontatu duen guztitik zerbait ikasi dutela entzulek eta zerbait ikasi badute zer nahiko zenuke izatea? Ba, ia da, niri bebai berdina partzen jatala, ez? Iruditzen jatala, denbora osoan berdina nahola esaten en plan, bertako diseinatzaileak babestu bia ditugu, ez? Artea pixka,
pixka gehiago barneratu behar dugu gure kulturan, ez dakiz zer, baina, bueno, nik uste poliki-poliki gai desberdinekin jungarela pixkat barneratzen hori eta saiatu nahiela pixkat ikustarazten gure inguruan dakagun kultura eta, ez dakit, gauza politoiek garrantzitsua direla eta babestu behar ditugula jarraitzeko sortzen eta jarraitzeko hemen egoten eta gure inguruan, ez? Bostasuna ematen digutu, edan hori. Bai musika, bai zinea, bai artea, bai moda, bai, ez dakit. Orduan hori babestu behar da hor jarraitzeko eta nik uste dut, bueno, saiatu nahiela. Eta entzuleek, espero dut baietz, ez? Espero dugu baietz. Dona, mikrofona zutzako da, Bai, eske beti nola jarrita daun. Gaur lan gehigarri daukazue. Aizue, bazuekin batera, bideo deiez hasi ziren, streamingez hasi ziren bigarren kafeaietan, pandemia garaian, bazegoen beste kolaboratzaile bat. Gero, pixka bat abandonatu egin gintuen. Baina bada, ez dakit, inoiz bizitzatik kentzen ez duzun pertsona horietakoa. Ez dakit, ona, otxarra den, uste dut ona dala. Ona da. Ona da, ez da. Beti hor bidean, beti hor bere gitarrarekin, beti hor baietz esaten eskatzen diozun marroi bakoitzari eta marroi ari ere baietz esan zion. Orain txorkeztuko dizugu, baina txalo bat. Iker Lauroba! Txalo bat, Ojo, tendentzia. Kamiseta marradunak, eta jertxe marraduna. Maria. Tendentziaz kanpo zabe. Bai, pixka eta kanpuan gelatu nahi ni. Normalia askotan juten nahi, marradun kamisetakin. Iker, arratsaldeon, Arratsaldeon eskualo herria. Gaur ondo aipatua. Batzuk harrapatuko dute, batzuk ez, baina bueno. Gero etxean pentsatu. Arratsaldeon eskualo herria. Txalo bat Iker Laurobaren zara, Bai, saionetan askotan, ez dugu arrakasta saritzen, saiakera saritzen dugu. Ala beharrez, besterik etzaigu askotan geratzen eta. Gertatzen zait askotan, Nik botatzen dut, eta gero pentsatzen dut. Isilik gelditu izan banintzagian hobeto, baina berandu da. Bota indut eta... Eta askatasun eskian da bilor zerbait eta... Bai, eta bota inber. Iker, engantzatu zitugun, garai batean, politika eta kantuak uztartzeko, baina... Humoretik, festarako giro amantzi ezaguten, etzen edozin politika kantu. Alegia, azken nuen Ismael Serrano bat, nahi genuen Iker Lauroba izan gabe, kantuak egiten, ziria sartzen, etzen lan makala. Etzen erresa, gainera, astero abesti bat sortu behar hori, ostras, egunerokotasuna zeukan kantu bat sortzea eta pentsatzea, batzuetan hasiera batean etxetik, baina gero estudioan bertan egiten genituenean zuen kolaborazioarekin batera, eta politizan zen. Goiurik sheikerra jotzezun. Baietz goiuri. Bueno. Maitena uste zala, ez? Sheikerra jotzezun. Maitenako beto. Ezkin izun usten. Ez. Goiuri dauk arazoa ritmoarekin. Ez da egia. Bai. Gauza bat hau kontatzeko momentu hemen publikoa dagoela. Maialen Teiabide... Bai. Que te veo. Bai, jo mesedez Isn't She Lovely berriro. Ez. Bai, jo mesedez. Hau, azterketa bada, venga. Bea, Goiuri, txaloak nun. Bale, geldik? Bueno, kontua da hori, ezin dela jotxaloa bat, ez behar ez den tokian eta jo behar den tokian, alegia bat eta iruan ez, bi eta lauan bai, hemen musikari batzu bat daude, eta horrekin asko sufritzen dute, eta nik bin Goiuriri ulertarazten, ez Goiuri, horrez, eta bai eta ez, bestela, eta... Jatorra dantuko hau, Txintxua! Hola, xibiligian, orduan Goiurik ez zuken sheikerra eskutan. Ez. Txalo egiten zuen. Txalo. Eta Ikerrek kantuak ekartzen zitun. Bai. Batzuk preste ekarrit jugu, Iker. Ara.
Bakizu, gertatzen dalako gauzetan, denbora pasala berriz entzun, baude gauza batzuk oso ondo sartzen direnak berriz, beste batzuk ez dakit zalantza dakatea, ea ze sentsazio sortu araziko didaten kantoia. Oso ondo sartu dira, Lagunduko diatzen baz. Honek, hau ez dakit zein dan, ze izena ez digu jarri. Lanean jolasten ere bai, segurtasunik ez badut ez diate egin nahi. Ire izango zerbait-erako gai, bizirik jarraitu nahi dut esaio zutapiai. Azoresteko hiruak etorri zen hasian lorrikara, virusak ere badu hirukote tzarra, urkullu borista trampek zoazte fabrikara. Jaularitzan iklanetan Hau gertatzen zen, etxean gunden bitartean. Ikerrek bilatzen zigun kantua, gu kantua jartzen genuen, eta Ikerrek beretxetik nahi zuen kantuaren gainetik abestu. Baina... Eta sinkronizatzen. Eta horregatik audioaren entzun duzu, moztu egiten zan, eta berara zak zituen. Arantxa Tapia gondi dauta zegoen, Iker. Bai? Baina... Tezatorri. Tezatorri. Abestuko genio zuzenean, bestela horrako bandarekin. Bai. Baina ezin izan du izan. Trump ez da, ez? Trumpi ez zio gondi. Hain beste ezkia flipatu, osea, a ver. Ez. Bai, bagean pixka eta asma hondikoak, ez? Ambizioso xamarrak, ez? Baina hain beste ez, Trump ez. Baina Oskar Matute, bida, ezkera gogoratu, Matutetaz. Eta kantua begin zion Ikerrek. Horbaitek ondo jozu harmonika. Hola, zita Bob Dylanen kantu bat izan liteke. Oskar Matute, zure oro da bertute. Dialektikaz, deko zu borrokar Matute. Euskal langileen defentsa, Espainiatik ibiliaz, manipakiaoren antzera, erasotu ezkerkada. Bueno, Iker, hau eta beste asko egon ziren. Bai. Trumpen trapa. Bai. Alkole. Covida Espainian. Covida Espainian. Hori ere borra izan zan, Covida Espainian. Nik esaten nuen, Maite Bidarte eta Jon Telleria eta, ez daitezela igual entzuten egon, ze. Igual telefonak sonatuko da. Ikerren gauzak, eta baino ez, ondo hartu zuten, ulertu zuten. Bai. Bueno, bai. Humorea beti izan bardu pixkat, ez? Sesatu bardu pixkat. Gure burane, bai. Iker, bidelagun izan zaitugu. Bidelagun izan gaituzu. Eskapatu ginen, Victoria Eugeniara. Bai. Eta oso saio berezia egin genuen, oso kontzertu berezia eskaini zenuen bertan. Laborategian izan zara, bai politikantuz egiten, baita zure lanak aurkezten ere. Eta gaur, Dona eta Maria agurtuko ditugun bezalaxe, zuri eskatuko dizugu kantu bat. Abestea, hemen, zuzenean gure publikoarentzat. Bale, baina norbaitek zuen azken afariko maiontatik, norbaitek lagunduko aldau igual, ez? Traidoreak. Judas. Gartxotun zainek lagunduko dio, baita nik neuk ere, txalo bat Dona eta Mariaren zat, eskerrik asko bikote, mikroakor banketa gainean utzi. Bueno, esan diate betela nahiteko, hortxe doaz, estenatokira, biri, ze ondo, oianak kontrolatuko du maia, oso ondo, perfecto. Dena kontrolpea. Mai dantzan ari da, dena prest, oso ondo, zemuz. Koreografia, prest. Koreografia dena prest, perfecto. Earkia idea. Arazoak, bizkarra zein eman, ikusten nola dan traidorea. Aurrera. Non dago zure
hutsak botatzeko. Amildegia, da berria eta nere zarra, lausoa da bien arteko mara, desenkusak da mila historio, aitzakiari gezurra dario, gezurra darizu. Bapatean sutea piztu zaigu eraikinean, bitartean zukatu beltza laztantzen magalean. Eta ni itzali nahian urbasoaz, zu berriz kea ikusita bazoaz, eta bazoaz, udaberria eta nero zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusa da mila historio, aitzakiari ezurra dario, etxeak hotela dirudi orain, eta ni mandataria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zait alde hotza. Leio koloreak ureztatzean, ezaztu, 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 ezaztu. Udaberria eta nere zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio, aitzakiari ezurra dario, etxeak hotela dirudi orain, eta ni mandataria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zait alde hotza. Gabi alde ditu, bi aste erantzun gabe zure mezu isila, irentziz egierrukior da gezur borobila. Ez dut nahi zure utxune asentitu, denborazko aztearen esizarronen bi alde ditu. Eta orain normalean gure estudioan abeslariak amaitzen duenean, setera bueltatzen den bitartean Ander Zubiagak sortutako jingle bat jartzen dugu, baina Ander etorri dan gaur ez dugu hemen sartu eta guain pixkat espazioa bete behartzan hitzekin eta hoxe hitzen iten. Bastante ondo. Vale. Azu zait esaldi hau, Inigo. Zein? Inigo, zuk laborategiko pianoan ematen duzun kakarekin, gaur pianoa jo beharko duzu, ezta? Hori Gidoian zegon. Bai. Bai. Esan gabe jo dezu. Bai, itxoine, inberriro parra ze volumena jetxita zegoen, hain ferrein. Bai, eske, gaur, Gidoian ere bazegon jogar nula, ez? Bai, ez. Oso ondo. Hor gabiltza, Gidoia nola jarraitu nahian, ze Iker Lauro bare agurtu dugu, eta ze, no, honda. Anda. Eskerrik asko, Iker, majo! Barkatu baino, emaiozue, ez dakit beste norbait konturatu den, kamiseta bota ditugunean ero bandola zeon eskuak altxata, okerrez banago Iker zan. Aseke norbaitek bi hartu bali maitu Ikerri bota bat, Ez altzinen zu, bai. Hola. Bai, hango zea, laterala aztu zaiguta, dana erdia bota deuta. Egia da.
Bueno, gero zozketa dago, Bai, oraindiko pari asko dauzkagu zuentzako. Egon lasai. Bueno, pari bat ere bada Gartxot eta Iker Udaberria kantatzen entzutea. Bai, izango da, bai. Nik aitortu behar dut azkeneko ordu nola ikasita ezautzen unik erabestia, baina, bueno, indeo, ilusiotik, haupa Iker, asko maiteten pertsona, eta plazerra, behakin hemen holtza edo akuariuma, ez da gire, holtza berezi ontan egotea. Orain nik ere hemen balego ez Gartxot plazerra nirea da, eta hor buku... Claro, nik pelotarein bardenik, gaur ez dut deusin, eta oin pixka. Onda izia. Iker, eskerrik asko, hau marroi bat izaten da, ez zatoz, bueno, Ikerre konfiantza zuen, ezagutzen ditu bastante ondo gure musikariak, baina iritsiko gara, soinu proban ensaiatuko dugu, Gartxotek intopatuko zea, pianoa beranduxiago iritsiko da, behar da ere eskuzabaltasuna horrelako zerbait eskintzeko, beraz, eskerrik asko Iker, eskerrik asko Gartxot, eskerrik asko zuoi, baina urrengo gonbidatu aurkeztu behar dugu, horreti. Bai, eta ez dakit entzuleen artean, arkaitzkano norden ezakien norbait egotea posible ote den. Ez dakit, Euskal Herri osoan arkaitzkano izena entzunez duenik izango ote den. Izan ere ez da makala gizon honek egineko ibilbidea. Bere liburuak kontatzen saiatu gara gorgo izan eta galdu egin gara. 6 poesia liburu, 7 narrazio, 5 novela, kronika bat, 3 saiakera, 2 bilduma eta errezital bat. Baina ziur gaude, ahaztu zaizkigun beste 11 egongo direla izan ere, hor sarean topatu dugu, aurra zela hasio mentzela arkaitz ipuinak idazten. Kartoime bat hartu eta bertan hitzak eta marrazkiak egite omen zituen eta ondoren ilusio eta pasioz beteta inguruko oparitzen zizkiela sortutako lan haiek urtebetetzetan. Narrazioak, eleberriak, poesia, haur eta gazte literatura, komikiak, poesia, prentsa, kolaborazioak, saiakerak, antzerkia, gidoiak, emanaldiak, itzulpenak, kantuen letrak eta sariak ere bai, Bai, ze izan ere 3 bider irabazi du Euskadi saria eta beste horren bestetan Espainiako kritikarena. Twist eta Fakirraran ahotsa nobelarekin bat akademiaren aipamena erdietsi zuen. Galiziako Pen Klubak Rosalia de Castro saria ere eman zion 2018 garren urtean. Baina martxa honetan nitaz nazkatzeaz gain, aspertu egingo zarete, beraz, berari eman barko diogu hitza, ze gaur gurera etorri da. Eta, ongi etorri arkaitz. Zuekin arkaitzkano! Gauzat kontatu behar dizuet, gauzat aitortu behar dizuet, gaur hemen denok gabaitza orduri xamar, gauz asko daude egiteko, baina enuke nahienik egon Aitor Forzanoren paperean, zebera saxofonista handia da, baina bere maizu izan zen Roberto Pacheco hemen dago Judith Montero, saxofonista handia dauzkago aretoan, eta zu hor jotzen, Forzano onda izan moldatzen? Bai, gustora? Forzano tipo handia da. Zurirak esli izan zen ere ez, eta Maialenena ere. Gero arkeztuko dizugu Maialen, bai. Hola, gabiltza, pixkate belanaldiekin aurrera eta atzera. Baina barkatu egoreti. Bai, nik hemen esan nahi nuen, txalo egin duzuela, baina arkaitentzako galdera oso serio bat dut, eta zer kristo duzu txaloen aurka? Bueno, arratsalde on denoi. Arratsalde on. Denbora. Txaloena, artisten artean badago igurtzia handia izan dut nik musikari eta antzesle eta kantariekin, eta badago txaloaren arrisku badala txaloarekiko dependentzia, ez? Oso nabarmena dena, adibidez, antzerkian ateratzen direnean behin eta berriro saludatzera, ez? Eta publikoari behin eta berriro txalo horik atera nahian, ez? Dentifrikoaren azkeneko arrastoa balitz bezala, ez? Ja, jendean nazkatu da txalo egitez, baina berriro agertzen dira eta behartzen da, bortxatzen da txalo hori.
Eta hori, antzerkilarien kasuan fisikoa da eta ikusten da antzokietan, baina arte disiplina guztiak daude horren menpean eta badago besteek zer esango ote dutenarekiko dependentzia bat gaur egun areagotu egin dena. Sare sozialekin eta orduan hor badago behintzate bandera gorri bat jartzeko premia nire ustez. Hori da erantzun serioa. Hemendik aurrera. Hemen ja galdera bainik serioak. Goreti, zuk txaloen aurka zerbait daukazu? Nik ez? Ez, bale, ados. Ondo datorkite kontatu darutenarako. Ui? Iraia honen hasieran email bat jaso genuen, Goretiren email bat, unibertsian zegoela, ikusi genuen, gaztetxo xamarra zela hor kurrikulumean eta praktikak egin behar zituela. Eta egin ote zitzeken gurekin, eta bidaz ondo, txeri gertu genuen, eta kafetxo bat hartuko dugu, eta ikusiko dugu, eta hartu genuen kafe hori, eta nahi balin badezu, ez dakit, praktikak tramitatzeko behar den denboran martxan izango zaitugu, eta bale, eta oso ondo. Iritsi zen lehen egunen irratira, eta konturatu ginen, astelenetako orkezlea ez daukagu, eta hola, Goreti, zuka astelenetan unibertsitatean arratsaldean libra dezakezu, eta uste, baietz. Nire erantzuna izan zen. Bueno, klasera naiz asko joaten. Moldatuko naiz. Eta alaxe harrapatu genuen, gurekin astelenetan egoteko, eta bide batez, goiurik ez etzan pentsatu bera zela saioko gaztena. Ze, pixkat horrekin arrotu egiten zai, ni naiz atxona, ez da gizer, maila saiezutaz ez du hitzingo. Eta orduan, Goretik ematen zigun beste ikuspegi bat. Batzutan, goiuriren referentea gira pixka zarra dira, eta Goretinak gazteagoak. Eta, Goretik unibertsitate garaian dagoenez, atzerrian praktikak ez, atzerrian ikasketak egin behar ditu, eta, ondo esan, Puerto Rikora du. Bai, Puerto Rikora. Eta Puerto Rikora dijoala urtarrian, eta faltan botako dugu. Ez dakit oso ondo izango den berazken saioa, edo urtarriaran joan arte aguantatuko duen gurekin. Baina, gauza polita da, praktikatan norbait iritsi, lehenengo egunean hor dago bota, harkartu, eta gurekin aurkez lanetan, eta praktiketatik aratago lanean egotea astrenero, beraz, txalo bat eskatuko dizuet. Goreti ere janditxeren anitza. Eskerrik asko. Arkaitz, orain galdera serioen momentu iritsi da. Bota. Behin esan zinigun joan den urteko Durango kazokan. Euskal Herriko tiporik jolastien azu espazinean, hortxi biliko zinara. Hori izan nuen. Hori izan zenuen. Eta pentsa gu jolaserako grina piztu dugu gorgo izan. Venga, ba. Bale, lehenengo galdera da. Gorrotatze gaituzu? Ez. Bale. Maitatu ere ez igual. Estima puntu bat izan daiteke estima hitza? Estimatu bai. Incluso katalanez ere estimatzen zaitu. Bueno, orduan bastante ari. Arkaitz, irakurri ditugu zure sariak, lanak, sormen amaitezina, Iker Laurobarentzako egindako hitzak, eta Euskal Herri erdiarentzako egindako hitzak, edozin proiektutan murgiltzeko gaitasuna, eta jakin nahi genuen, zer den ohera sartu horretik egiten duzun azken gauza. Oean sartu horretik ez da bat ere poetikoa eta jolastia. Ez? Ez. Jarri jozu poesia Arkaitzkano zarela, tio. Nola esan, badago hortzadurarekin zerikusia dauka, baina ez da hortza garbitzea. Eta horraino irakurri dezaket jeroglifikoa. Misterio puntu bat. Ze gauza dan, Arkaitzkano etorri dela, eta neri, labankada podcasteko unairen tonoa etortzen iten gabe. Bai, eta horren kulpa Uxu Arrazkin eta nere aloiola daukate, mentxe dauzkago gurekin, ez tegin, nondik, baina hemen nonbait. Hilik ala bizirik nahiago, Arkaitz? Gustatzen zait hilik egotea baldin eta jakinaren gainean banago. Hori desente ondo egin genuen. Bai, eta lasaitasuna handia izan zen, pasanetuen bi egun galdezka, baina ja hilda nago, edo ez oraindik ez, itxoin. Eta azkenean iritsi zen unea, ja hilda zaude, bale, eta orduan hartu nuenik arnasa lasai. Hau da. Spoilerren maixuak garenok, ez dugu spoiler gehiagirik egingo, baina uxueren baimenarekin, erarekin ez dut hitz egiteko aukerarik izan, kontatuko dizuegu labankada podcastean, gehiago esango dizuegu. Euskal podcastintzak aspaldi izan duen podcastik arrakastatxuenean, Arkaitzkano lehenengo segunduetan hil egiten dela. Bueno, Ainara Rodríguez lankideak akatzen du, pegileku honarekin, naiz irratin informatiboetan. Bai, horrela gertatzen da. Ez da egia. Bueno, baina zuk nori entzuten diozu esaten Arkaitzkano hil dela. Ainara da pegire. Lan edarrak izan dituen etxean abixatzen. Esan nahi dut, zerbait entzuten baduzue, baliteke egia ez izatea, edo bai, baina aukerak daude egia ez izateko, ez? Abixatu ondo abixatu genizun. Bai, ongi.
Horixe izan zen Durangoko azokako gure, gure gertakari nagusia labankada estrenatu genuela, baina zuan ibili zinen, Pozaren erdia eta Ni ez naiz Mikel Laboa liburuekin. Bigarren egunean, Ni ez naiz Mikel Laboa liburu erostera joan ginen eta agortuta zegoen. Eta galdetu nahi genizun, ea hori pozgarria den edo haserre sentitu zinen, hori jakintzen nuenean? Ez, amorru ematen du, ze bigarren egunean, normalean, azken egunean agortzea ondo dago, ze bestela estokaje guztia etxera eraman behar da, eta beti da inkordio bat, baina bigarren egunean agortzea pixkatuko iztxo da, ez hor, kalkulo akats bat egon zen. Eta Pozaren erdian diozu, ikusten nola hilgorak erditik osorantz dagien jauzi. Zenbat ordu pasatzen ditu Arkaitzkanok ilargiari begira? Ilargiari begira? Gutxi. Oh. Bai. Poetak ez gaude ilargiari begira. Ilargian gaude, izatekotan. Baina ez da gauza bera, hau da, gure optika handik onakoa da, ez da hemendik harakoa. Ez da? Zenbat proiektu ditu Arkaitzkanok batera, bere bizitzan? Izan ditzak? Mueble bat da sekretua. Almoneda mueble bat erosi nuen 18 kajoi dauzkana, beraz 18 proiektu baino gehiago ezin nitzake izan. Beti dauzkat 18, bat bukatu ala, beste bat zabaltzen da. 19 garrena baldin bazara zerrendan, sentitzen dut, itxoin beharko duzu, beste bat libratu arte. Osea, almoneda mueble baten kontua da. Eta kajoi horiek lerroka edo zutabeka banatuta daude? Bi zutabe dira bederatzikoak, tiraderak. Eta pertsiana duna da mueblea. Bueno, interesatzen bat. Oso interesgarri izaten ari da. Almoneda kontuetan, badago jende oso fina, eta ez bada idiot, mueble ingles bat da. Bai. Bagarren mendekoa da, Arkaitz? Ez, 19 mendekoa. Bai. Pipiaren kontrako eta sitxaren kontrako tratamendu guztia badu. Izoz kailu batean sartu behar izan genuen sitxa kentzeko. Bai, dena esaten hasita. Ondo da, eta Arkaitzkanok oraintxe bertan, proiektu horitatik urrena, noiz kaleratuko duen bakarrik galdetuko dizugu. Ez horren inguruan zer. Ze oraintxe Durangoko azokan batzuk izan dira, eta izango da, laister iritsiko den beste bat, 18 kajoi horietako bat libratu beharko da. Logikak dio Pozaren beste erdia izan beharko lukela. Eta hori, ez dakit noiz aterako den, baina aurten atera beharko luke. Hau da, urrengo urtean, esan nahi dut. Denbora dago irakurtzeko den. Ingo deu, deitzen zaio, horrela telebista saioetan ronda relampago edo olako moduko bat. Ingo deu horrelako bat, zure liburuan izenburuekin hola galdera tontoak eginda. Eta azkar erantzun beharrekoak dira. Nolakoa da tigre batekin bizitzea? Charmanta. Zer demontre dago aulkiaren azpian? Ni. Gaurko bigarren kafea gurekin hartu duzu. Lehenengoa piano gainean hartu duzu? Ez da bakaleran. Pianoaren ondoan, beraz? Ondoan, hori da. Deskubritu altzen nuen zein zen sute eskaieran zebilela? Ez nuen deskubritu. Zirkora joateko urtarorik onena, negua lau da. Negua. Perfecto. Gainditu duzu gure azterketa. Txalo bat Arkaitzkan horentzat, ez zaizki asko gustatzen, baina hort pasta horre zukutzen ari gara. Arkaitz, eskerrak eman behar dizkizugu, ze badakit joan behar duzula eta segituan libratuko zaitugu, baina baduzu Iker Laroba lagun duzun bezalaxe arekin doai bat komunean, eta da, edozein abenturatarako baiezkoa esateko joera baduzula, irratsaio ezagurtzen etzenuen batetik deitu eta izu hau eta beste egin nahi dugu zurekin eta gero beste hau, eta gero podcast batean akatu nahi zaitugu, eta gero akoriumena ekarri nahi zaitugu, baina jolasti xamar jarri eta galdera inozoak egiteko, eta denari bai, behonda izula, eskerrik asko eta naiz eta ilargira begira denbora asko pasatzen ez duzun, guk ilargira bidean agurtuko zaitugu. Eskerrik asko, Arkaitz? Mila esker zuei, mila esker denoi. Fly Me to the Moon, Arkaitzkano agurtzen.
Eskerrik asko, bigarren kafea bandurri, eta guk aurrera egin behar dugu. Bueno, pixar relajatuko gara, zer munduz zaudete, ondo? Bai, oso konbentzituta ikusi zaitu zen. Vale. Bueno, hainbeste ere ez. Amako etxau, ama, ez egin zarat asko lekutara joaten zarenean, zer modu zaudete, ondo? Hola, bai, eskerrak gorka santestean hemen dago. Twitchen ez dago hemen dagoelako, bestela Twitchen ikiko genuke. Hori ere izan da gure ardatzetako bat, baina gerora kontatuko dizuegu zergatik eta nola hasi zen dana. Baina, beste ardatz bat izan da, zozketak egitea, opariak egitea, eta zuekin gauzak elkarbanatzea. Eta gaur badauzkagu zuekin elkarbanatu nahi ditugun hainbat eta hainbat gauza. Eta egun hain joan da, abiedura bizian, ez dugula adostu nola ingo genituen zozketak, eta horren Goiuri esan diot, Goiuri nola ingo duta? Utzi nahi danik, Goiurik esango du nola egin? Listo. Bai, begira, kutsatxo honetan, nola gu pixkat gaiztoagean, badago gaiztakerietatik babesten zaituen zerbait. Juan Ignacio sentitzen dugu, ez da irulegiko eskua. Baino, bada eguzkilorea. Eguzkiloreak babesten gaituelako, eta zilarrezko, lepoko bat daukagu hemen, eguzkilore formakoa, oparitu nahi duguna, zozketatu nahi duguna, eta horretarako zuen kolaborazioa behar dugu. Beraz, altxa daitezela, azkeneko 24 orduetan kafea hartu dutenak. Bastante jende, Ostras, txalo bat merezi izu ez zuek, Oso ondo. Guk egingo izuegu txalore, bai. Viva adikzioa, venga. Bale, orain, eseri daitezela, labankadako protagonisten Inigo eta Goiuriren izenak ez dakitenak. Dakizkitenak? Ez dakizkizuenak. Hoi da, ez balin badakizue. Inigo eta Goiuriren pertsonaiek nola izena duten, eseri. Bueno. Bi bakarri dortxe bira, justu. Dorleta! Eserintzea dorleta, baina lotxagatik edo ez dakizulako. Joder, naia, esan izun horrek ezin zuela ondo atera? Bale, barkatu, nahi. Bale, bida. Begira, gauza bat, nola, zutik dauden pertsona bakarrak Amaia eta Iñaki diren, eta Amaia eta Iñaki bigarren kafeko langileak izan diren, eseri beste modu batera ingo dugu eta zuzketa. Bale. Joeko txauak baino, oiak dia. Gero zuzketa gehiago daude lasai. Gartxot, esan batetik zazpira zenbaki bat. 3. Bale. Mai, esan ezkerretik edo eskubitik? Ezkerretik. Oiana, esan batetik 18 zenbaki bat? 8. Bale, 3. lerroan, gure ezkerretik hasita, 8. eserlekuan norbait dago eserita? Utsa dago! Bigarren aukera bat, 8. pertsona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, horrek ere ez digu belio? Iker Gurrutxaga lankidea! Horriz deusez. Hau martxan jarri barra aukau, Bueno, opari asko dauzkagu. Venga, ba. Emango diogu. Bai, ez. Lau dauzkagu, Goiuri. Lau dauzkagu. Amaia, Iñaki, Iker, eta Dorleta. Gero, pasa, administrazio saietik pasa, eta bertan egingo zaizue sariaren entrega. Goiuri, zozketa gehiago dauzkagu, edo aurrera egingo dugu? Geroago ingo ditugu zuzketak, ez? Edo orain nahi duzu? Ez dakit, konfirmatzen badiazue, gure urrengo gonbidatua badugula, aurrera egingo dugu. Eta ez entzun dut por ahí? Prest? Julen, Goiketxe horbe gozoke aurkeztuko dizue. Batira, 5 saio izan dira, bigarren kafearenak, eta hauetan gai asko eta anitza landu izan dira. Sarritan, kulturaren iturritik edan izan du saioak, eta beste askotan, gai sozialen iturritik ere bai. Gure inguruko zein gure mugetatik kanpoko gatazka eta injustizien inguruan aritu izan gara, batzuetan gure laborategian jaso izan ditugu testigantza horiek eta besteetan egoera zailetan zeuden lekuetatik bertatik jaso izan dira lekukotzak. Gu gaur 5. saio ospatzen ari gara, baina badira han eta hemen ospakizunetarako tarte handirik gabe beharrean daudene laguntzen ari direnak. Aita Mari ontziaren kasua da horietako bat. Kastelloko portuan dago une honetan ontzia, urtarrilaren erdialdera misio berri bati ekin aurretiko prestaketa lanetan. Itxa salbamentu humanitarioko arduraduna da, Izaskun Arriaran, eta gaurko saio berezi honetara gonbidatu nahi izan dugu. Arratsalde on eta ongi etorri bigarren kafera, Izaskun.
Txalorik ez dugu behar, izaskun bideoiaren bestalean bergenuke, baina entzuten aldugu. Kaixo, atzaldeon? Arratsaldeon Izaskun, entzuten diguzu? Bai, nik bai oso ondo zuei. Bai, guk ere entzuten zaitugu. Beraz, berriz ere, beste txalo bat joko diogu Izaskuni, ongi etorri emateko. Aipatu dugu Izaskun, urtarrilean misio berri batekin izango zaretela, une honetan Castellon, ez dakit, mantentze lanetan edo prestaketa lanetan zabiltzate, konta iguzu, une honetan zertan zareten eta urtarrileko misio horren inguruko ere konta izkiguzu? Bueno, azkenien pentsa itxasontzi batek mantenementu lan asko dituela. Momentu honetan tripulazioa eskifaia oporretan dago, dagokion egun horiek horien gozatzen, eta tripulazio minimoa dau bertan, eta mantentze lan guztia margotu eta beharrezko danak egiten, eta esan bezala zueik urtarriak 13 erdialde inguru horretan tripulazioa bueltatuko da, eta ja talde guztia hasiko da prestaketa lanetan, beraien ezagutza prozesu hori bai, voluntario guztiekin, eta ja misioara bideratutako lanak prestatzen. Urtarrileko misio hori, Izaskun, ze aurreikuspen dituzue, ze iraupen izango du, ze jomugan hon ibiliko zarete? Ezer esatea oso zaila da. Dakizun bezala asmoa zan abenduan ateratzea. Italiako gobernuan aldaketan eraginez, Espainiako gobernuak eskatu zigun mesedez itxaroteko urtea amaitu eta Italiaren jokaeran undinora zoan ikusteko. Gure blokeoak eragin zezakeen, Espainiak daukan bandera txuria horri mantentzea edo galtzea. Beraz, beraientzat hori arazo potolo bat izango litzake. Urte hasieran berriz despatxo eskatu eta erantzuna ikusi beharko dugu zein da. Gure asmoa ateratzea da, esan bezala, baina dakizun bezala, beraien despatxo edo baimen hori gabe ezin izango ginak atera. Berriz, horre egongo gara zain, zer erantzuten duten, eta bitartean, antzadenez Italiak gauzak pixka zaildu ditu eta zerrosto ditu, eta azkenengo berrienek esaten digute, misioei dagokionez aldaketa batzuk egin dutela, eta hori, gure erakundero taldez berdinei zailduko digu bastante misio lanak, ez? Beraz, misioak bakarka egin beharko dira, ezin izango da luzatu nahi beste, eta horre, nahiko zailduko du gure arteko koordinazioa eta misioak, nola eraman aurrera, ez? Duela gutxi, Izaskun Eusko Legebiltzarrean ere izan zarete, nolabait ere babes politikoa eta finantzarioa eskatzen, izan ere aipatu duzu, Italiako gobernuak neurri oso gogorrak, oso zorrotzak jarri dituela, ez dakit, hemengo erakunden aldetik eta Legebiltzarrean ze babes jaso duzuen? Hemen printzipioz babesa jasotzen dago, eta bindala 2-3 urte bebai, talde ezberdinak, dakizun bezala gu proiektu ezberdin daukau, bial kioseko irlako kanpamentuan ere bertan gauz, eta bertako arazoa ezagutzera hurbildu ziren talde politiko ezberdinak, beraien babesa jaso genduen da gertutik ikusi zuten, eta pixkat, korredure humanitario edo jente hau libre mugitzeko eskaera da bat egiten duguna, eta beraien giza eskubideak errespatetzea, ez? Pasetzen dana da, askotan ikusten gauena dana pixka geratzen dela asmoan eta hitzetan eta gero azkenien egoera gordinera bueltatzen ga eta gauzak ez dori eso bera, ez? Orduan, berriz horretan sakondu eskatu eta azkenien gizarte guztiari eskatu, beraien babesa beberrezko da, ez gu azkenien, esati txikitxo bat besterik ez ga. Orduan, azkenien beraiek libre mugitzeko azkenien politikoen borondate bat izan behar da hori, eta hori da eskatu behar gauena, irletako egoera larri hori amaitzeko, kanpamentu guztiena, eta Mediterranean bizi den eguneroko egoera hori, ez? Babes finantzarioa ere eskatu duzue, Izaskun, izan ere, irakurri dizuegu, Italiak aurre ikusi dituen neurri horiek indarrean jartzen baldin badira, kasik ere, zuena bezalako proiektuen bideragarritasuna, horietako isun batekin, bideragarritasun hori hankazgora joango litzatekelako. Bai. Gu, beste erakundekin alderatuta nahiko txikiaga, gure presupuesto eta gure diruak ez dira hain handiak, eta aita maraientzat blokeo bat arazo oso potoloa izango litzak ez. Eta esan bezala, orain egin nahi dituzten aldaketak ere, ekonomikoki ondoriak izango dituzte ez. Azkenin, misioak laburrak izan eta gasoilinan prezioa ikusita zein dan, horrek asko zailduko leuke bebai guretzat ekonomikoki misio asko egitea urtean zehar. Azkenian ikusten dauen, Italiak hartzen dauen neurri ezberdinak guretzako desgastea ere guretzako zaildu da beti ez, gure lana beraiek ez daulako gure presentzia nahi ez. Eta bukatze aldera, Izaskun, Italiak jarri nahi dituen neurri hoiek ez jartzeko edo,
ez dakit, zue bezalako erakundeen presioa, gainantzeko Europako estatuen presioak edo, zerbait egin dezake, zerbaiterako balio dezake? Hombre, nik azkenien esan bezala presioen bigau politikoengan, beraie daukie presio gehiengo baino, eta Europa maila helduko beharko litzake, ez? Nik uste dut guk erakunde moduan gutxi egiteri daukauela, eta Europa mailan da behartu behar dana, eta esan bezala, ez? Azkenien pertsona hauen giza eskubideak errespetatzea bideratu, mugak gogortu beharrean bidaiak errestera, eta ez orain egiten ari diren bezala, ez? Muga gogortu eta, bueno, rekurtso gehiago eman, adibidez, Libiako kostaldeko guardazainei, ez? Eta beraiek, bueno, gero eta errezadokia jentea berriz bueltatzeko, eta egoera guztionek Europa berri badauka, eta esan bezala berak indartzen ari da. Orden hori da eskatu bidana Europai, hori alde batera utzi, eta indarrak beste gauza batzutan bideratzea eta diruak ere bai, eta askatasuna ematea jente honei. Hori berriz esate dutzuek, libre bidaiatzeko eta beraien giza eskubideak errespetatzeko. Hori da aldarrikatu beharra buena danok, eta esan bezala lehen gizartean beharra daukau. Guk indarra ineal gau, baina zuen laguntza beharrezkoa da. Izaskun Arriaran, badakigu datozen egunetan ere naiz irratian, aria saioan gaiaren inguruan luz eta zabal aritzeko moduan izango zaretela. Mila esker, gaurko gure saio berezi honetan tartetxo bat hartzeagatik, eta gure txalo honekin, gure babes eta indar guztia zuentzat. Mila esker benetan zeuei, azkenien esan bezala, zueko eta zeuko garrazkizare, mindegiak zari bai, eta, bueno, mila esker eta urte berrion guztioi. Berdin, Izaskun. Gara, agur. Izaskun Arriaran agurtu dugu eta aurrera egingo dugu. Julenek esan da bezala informazioaren arian sakonago eta lasaiago aste honetan zehar arekin aritzeko aukera izango duzu eta baita Itamarik egiten dituen hainbat operazioen eta joan etorrien eta arazoen eta gora beren berri izateko aukera izango duzu. Baina guk aurrera egin behar dugu eta Goiurirekin hemen ari nintzen zozketarena nola konpondu. Goiuri, hau mikroirekin egingo dugu. Vale. Nik esaten izun, hobea dela, zuk esan dezun bezala, lerroen eta hori, baina eserleku beharren pertsonako eta hola asmatuko dugu, ez? Bai, hori ondo. Bai, eta beste azartzen. Baina nik nahi dut jendeak jolastea, berriro galdetzea eta altxatzea eta... Eta pixkat txiskola pasaiten badeu? Ui, itzien pixka fuerte goz, puerta arruidu itxizue. Bostu nahi. Ez tezu nahi. Eta zen nahi zu? Altxatzea nahi, nun. Ez, baina txiskola pasa gustatzen bat zizu, txiskola pasaingo du. Ez, altxatzen ibari mazu altxengo ditugu. Venga, zutik denak, guain erakiko dugu. Zutik denak. Arriba todo el mundo. Zutik denak, ez denak ez. Galderan arabera? Inigo. Bale, Goiuri zuk idatu orduan, ez dakit nola egin. Bale, urrengo zozketa da hor ikusten duzuen kafe makina zoragarria. Ze hau, bigarren kafea da, eta noski kafe makina zozketa. Ala, jende urduri jarri da. Lasai, Jon Lizekin gero konversazioa daukat pendiente, ze uste dut beak baduela beste bat eskuartean. Ez, baina hori beste bada. Hori beste bada. Hau, beste kafe... Bueno, berak badu dagoeneko bat, gure kafe makinaren irabazde izan zen. Baina bigarren zozketa badago oraindik hau zea, prozesu administratibo komplexuak bezala, hasten direla kateatzen eta errekurtsuen zain eta ala dirudita, oraindik ez diu irabazleari norden esan. Kafe makina hori irabazlearentzat izango da, ez da Jon Liz, baina uste Jon Lizetik gertu dagoen norbait dela eta hor argitzen dugun. Beraz, zu lasai Jon Liz. Baina hau beste bada. Beraz, berriro lehen egindako galdera. Altxa daitezela azken 24 orduetan kafe hartu dutenak. Eta lehen badakitzen etzareten altxa, hasi que guain ez altxa. Bale. Mantendu zutik azkeneko 12 orduetan kafe hartu duzuenak. Bale, gauza bateko Juri, parentesi bat. Hemen denak zarete. Edo lagunak, edo sortzaileak eta ondorioz lagunak, edo irratiko kolabartza izandakoak, edo senideak, beraz, igual dio, tokatzen zaionari eman. Bai, noski. Bale. Goreti, esan zodiakoko zeinu bat. Tauro. Bale, Tauro guztiak eseri daitezela. Bale, Oiana, erabaki bakoiti edo bikoiti? Bikoiti. Bale, egun bikoitian, zenbaki bikoitian jaio zirenak eseri daitezela. Bale, Julen, esan zenbaki bat batetik bederatzira. 4. Bale, zuen nan zenbakia, 4 zenbakiarekin amaitzen balin bada, eseri. Iñaki! Goiuri, bukatu ardo zortziterritak. Bale, barkatu. Bale, urteko lehenengo segilekoa edo bigarren segilekoa? Lehenengoa. Bale,
urteko lehenengo 6 hilekoan jaio zinetenok, eseri. Ui. Bera egin galdera bat, Inigo. Ba, ez dakit, gidatzen duzuenak, eseri. Jak, hor daukazu. Bi daude? Bi. 3. Ba... Ui, claro, ez, lau. Ua, zein... Azkar, ba, 25 urtetik... Venga, hau errez konponduko dugu. Apuntatu hor. Kafe makina, disko eta liburu kita, eta disko eta liburu kita bi. Alegia, ekarri ditugu disko eta liburuak, euskal sortzaileenak, pak bat, 2 pak, eta kafe makina. Vale, eta? Jarri oso bati, bat zenbakia besteari bita beste egin. Nastuta? Bai, nahi duzun ordenean. Vale. Hala, 3 dozkagu ezta? Lau daude? Lau daude. Bai. Eta logarno pari bat daukagu? Kamiseta. Venga, kamiseta 4. Vale. Kamiseta 4, horri zenbakia jarri oso. Horren jendeak badaki 4 kamisetan zenbakia dela. Beraz, berri datzi zenbakia. Vale. Zer naiz, asierkidam? Asierkidam egin flipatu egin zenuen, bigarren kaferen laborategian. Vale. Bai, oraindik ikara pasaga bezabiltza. Bai. Venga, bakoitzak zenbakiet esan dezalan, zein hasiko da. Nekak 3. Kafe makina. Nola espatu. Nola izena duzuzuk? Ander. Banekien, baina ez konturatu. Esan zenbaki bat? Bat 2 edo 4 izan Hori da, bai. Bai. Bat 2 edo 4, bai. Disko eta liburu sorta bat. Nik badakit Ander musika zalea dela, eta esango nuke irakur zalea ere badala. Beraz, gozatuko ditu, bai, Ander? Gorazu. Irati, esan bestea? Kamiseta! Eta zure izena ez dakit badakian, ez zaitudan ikusten, baina esan izena. Maite, ageratzen zaizuna? Disko liburu sorta. Txaloa, Maite entzak. Eta hau gertatu delarik, urrengo gonbidatuak agurtu behar ditugu, eta urrengo gonbidatuak, dagoeneko saria jaso ezin da, saria jaso duten batzuk dira. Zuekin hemen Iñaki Lasaetura, Amaia Resende Egiluz eta Fariba Xeijan. Uriarte! Uriarte! Ui taldea. Solemne jarri garen. Bai, bapatean. Bai, oso zinematografiko, imaginatzen zaituztegu, eta pentsatu gori zela kanturik zinematografikoena, Anderrek pasaiziten 7 aukeretatik. Ander, bastakit, hau, bai. Atxaldeon, Irukote. Kaixo. Gabon, bai. Aurkeztu, baina ondo aurkeztu behar ditugu, Bai, aurkeztu ondo. Vale. Ez dakigu, Iñaki Lasaeturaren zein bilduma den handiagoa, diskoena edo marrazkidun kamisetena. Diskoak, gutxigatik. Ez dakigu, Fariba Xeijan Uriarte Gernikatik edo Venusetik datorren. Venusetik, zalantza barik. Eta ez dakigu Amaia Resende Egiluzek 23 edo 83 urte dauzkan. Ze poza, zuek ikustea! Baitian! Dauzkat 23, baina zuk ez.
Kintxua, goiuri, bost minutu lagunik gabe hemen, lasai. Bueno, gidoia jartzen du. Baina irurak pasa dira bigarren kafetik. Baina irurak pasa dira bigarren kafetik, eta irurak dira bigarren kafearen ostean garagardo gehien hartu dituztenak. Bai. Ostras, egia da. Bai. Gaur ere bai. Agian. Hau da momentua kontatzeko zue denoi, gero mokadutxo dugula, Ama tabernak prestatu duen mokadutxoa, Javi Rivero Jarzak eta Lotxe prestatu dute. Dena gonbidatuta zaudetela noski. Eta hori eta gero, parranda berantiar horietako bat egingo dugula. Ondoren gertatuko den parranda horietako bat, zein berandu ez da izango, 10:00 hori metik atera behar dugu. Amaia, non izango da? Oraindik ez dugu erabaki zein izango den. Baina badaukago izan bat. Nik busten nuen baietz. Jon! Barkatu, baina neri ez diazu tontaz informatu. A ber, Jon? Zeizen proposatu ez duzuk? Bez, ikusten? Baina txoin izena dago. Argi zeon. Vale. Burundan. Ba, osongi. Ba, listo, burundan. Ba, burundan, engo geha. Zondo. Bueno, orain nondik hasten dugu entrevista goiuri? Guri buruz hitz egingo dugu, ez da? Beraiei buruz. Beraiei buruz? Bai. Bale, zer moduz bigarren kafean? Ez broma da. Ez. Fariba preste egon erantuteko. Bueno, ez da galdera txarra, Zer moduz? Ez. Bueno, normal. Normal. Normal itxurak egiten dugu guztan loko hemen, ez? Bai, normal itxurak egiten ditugu. Normal. Pixkate pelotea egiten diogu gure buruari. Bai. Ez irukote horrein gauzak serio jarrita. Konta iguzue irurontzako nolako izan den irrati esperientzia, ze esango nuke irurentzako nahiko berria zela irratian aritzea, akaso Iñakik aurretik zerbait egin da zuen, Amaiak oso gutxi, eta Faribak 1000 gauza bai, akaso irratia ere bai. Bai, irratian egon itzen bai, Arrebare tertulian Euskadi irratiko saio baten, harremani buruz hitz egiten. Beraz, bueno, baina, diferente. Diferente. Baina, orduan, konta iguzu nolakoak izaten ziren Esti Markezi goizetan bialtzen zinizion mezu horiek, SOS, Esti ez daukat gonbidatu. Ja. Eskerrik asko Esti Markez, zure musika gurera iristen delako eta zoragarria da, baina gainera, garai batean Faribaren gonbidatuen iturri ere izaten zinelako. Esti niren gero guardako bat da. Beti dabor. Esti, eskerrik asko. Estik askotan salbatu izan nau, Askotan. Bai, baina ez bakarri bigarren kafean. Ez bakarri, osea, bizitzan, orokorrean. Baina estiri esker edo Faribaren irudimenari esker, gonbidatu oso onak ekarri zizkigun Faribak izan sagardo gileak edo zodiakoari buruz asko dakiten pertsonak. Uste dut izan dela gonbidatu mix-match handiena ekarri digun kolaboratzaia, aurkezlea. Guau, hori hona da, eskerrik asko. Txalo, bero bat nintzatez. Iñaki lasaitura, musikaren inguruan aritzeko iritsi zinen gurera. Bai. Eta musikaren inguruan asko aritu ginen, entrevista akustiko mordoa ingen dituen, zuzenean egan ziren gurekin, eta doinetatik haratago gaur egun Gartxotek egiten duen podcast hori, zuk egiten zuenen orduan, eta aurretik Iñigo Etxarrik. Beraz, oso podcast aldakorra izan da. Zer gogoratzen duzu hortaz guztiaz? Badaukazu hirurok gero kontatuko dizuegun zerbait, amankomunean, baina hori gero kontatuko dizuegu. Zerra zuretzaten nabarmenena, zer emantzizun bai podcastak eta bai zuzenekoak? Jendeak nola bizi duen musika oso modu desberdinetatik, eta musika izan daitekela ospakizuna, izan daitekela momentu gogorrak edo bizitzarekoiko momentu estu batzuetan bidelagun izan dena, eta nola jendea prest egon beti irekitzeko eta edo zer kontatzeko, gutxinez bi badaude, 3 daude gutxinez agertu zirenak doinetatik aratagon, eta bakoitzak bere aldetik heldu zion, batzutan banekin zerri helduko zioten, beste batzutan pixka sorpresa esaten zen, eta oso gauza interesgarriak esaten zituela jendeak, aukeratzen zituen abestiatik aratago. Askotan ere abestiak ere oso interesgarriak ziren noski, baina kontatzen zutena beti esaten genuen eta izaten zela musika zen eskusa. Eta gauza oso interesgarriak kontatzen zuen jendeak. Amaiak bazuen zerbait akaso azaltzen duena, zergatik Faribak ere arazoabek izaten zituen, eta da biek astelenetan egiten zutela bigarren kafea, eta asteburua izaten dela damurako egun edo tarte
Guztiz ados. Oso garrantzitsua, ze biak ibiltzen zineten antzeko, eta pentsatzen dut, akaso errua asteburuari bota dizia. Egia da, asteburuaren osteko lehenengo egune izan da, zenik hasi nintzenian praktikak egin dituen zuekin, eta orduan aste osoan egoten nintzen, eta egia da, astelenetan erortzen ziela elkarrizketa gehien. Hori da, ukaezina. Egia da, astelenetan, ahotsare, ez dela honena izaten, gaur bezala. Pentsatu, gaur ere astelena izango da, baina gaur ere astelena da. Baina badauka bere xarma astelena goxatzea, irratian. Nik gauzat esango izut, hemen irratik gintzako jende asko dago, eta naiz irratiko lankideak, mentxik ikusten ditut asko. Astelenetako eta asteburuaren eragin hori uste duzu egiazkoa dela, edo gehiago dela ondo lotu gabeko gonbidatuaren erorketa. Ondo lotu gabekoak Ondo lotu gabekoak etzien erortzen. Erortzen zien lotutakoak, ondo lotu gabekoak zien beste gabetzen. Iker Gurrutxaga eta Jon Teiriak egin dute biak. Bueno, izan daiteke. Zingo zaio. Ez errez. Hasi. Oso ondo. Txintxuak. Bai, zu ere asko maite zaitu. Aizue, hirurok nahi zintuztegun gurekin gaur, bigarren kafearen bidean garrantzitsu izan zaretelako. Esango nuke bigarren kafearen eraginetik aratagokoak ere izan zaretela, ze gaur egun ez dugu planik egiten irratia egiteko, baina egiten ditugu bestelako planak, eta eskerrik asko gurekin gaur egoteagatik, eta batez ere geratu gaur gurekin, ze zuekin nahi dugu ospatu 500. saio hau. Eskerrik asko zuei. 23. Ahots hori ez da 23 urteko pertsona batena. Da, 23 urteko pertsona oso soziable eta parrandera batena. Oso ondo. Da ona da. Aupa maia. Iñaki Fariba, eskerrik asko, eta ordu hori barru saioa agurtuko dugu, eta orduan agurtu beharko dugu behar bezala, zenik oraindik ez dituz eta agurtu. Eta esan dugu, hau irratsaio bat zela, hau ospakizun bat ere bat zela, ezkontzat bezala ari garela bizitzen, da ezkontzetan, ez du denbora asko ematen jende agurtzeko. Beraz, txalo bat beraientzat agurtuko ditugu. Eta gero hartuko dugu mokadutxoa. 8 eta 7 minutu izango dira segituan, 10 segundu barru, eta entzuten gaituzuen ontzat, bai, naiz irratian zarete, hau bigarren kafea da, orduzkanpo, lekuzkanpo, tonozkanpo, girozkanpo, baina espero dugu esentziaren zerbait mantentzen aritzea. Gartxot, Mai, Oiana, isilik zaudete aspaldi hontan, jende asko gaude hemen, eta zer modu zabiltzate? Bai, gaur interbentzioak pixkat banatu hau daude, eta bakizu nik gaina behin hizketan hasita naizela galderak oso azkar eta asko liatzeko joera dakatela. Orduan gaur pixkat, bazpare, bakizu, txapa hundik esartzeko. Ni bai, gelditu nahi ziltzazuta, galtzetin koloretsu hori luzeak eta belainaino, eta gero ulertu dut, gaizkanok, 19. mendean, idazte zuela, eta kajoi baten gorte zitula bere disko, esazakit. Pixka nastuta zabiltza. Nastuta ere bat. Mai, esan diate, gero momentu batean, mikrofonarekin aurrera atera, eta gauzatxo bat kontatu behar diguzula. Bai, egia da? Vale. Bueno, venga, vale. Oiana, dantza oso gaizki egin dugu. Ez, primeran atera da, ez da? Bueno, ez dute orain ere oso pozik egin, gorkak indu, gorkak emozioz, baina oso ondo inigo, eskerrasko. Primeran, ondo pasa dugu, ez? Bai. Julen? Parte hartzea ere garrantzitsua da, ez Julen? Koreografiaren zatiak enduta oso ondo. Oso ondo, ez da? Lehen esan dezu saiak erazala garrantzitsuna, ez? Ikerrekin hoixo esan dezu, listo? Bai, arratsaldean bideoa bidali duzunean koreografiarena pentsatu dut, total, 7 hilabete aritut ereztiatik hasiko orduan. Jende saiatu agea, hori izate dute. Gero, esan duguna, arrakastaia bigarren maila batean dago, eta gaurko ere ateratzen ari da, aurrera. Gorka, nahiko arazo tekniko gutxi dauzkagu, ez da? Ondo, gaurko izan esan du, dena aurrenekoan ari da ondo gertatzen, eta askatu kableren bat, bestela hau ez da ondo aterako, eta ez dugu kablerik askatu, eta nahiko txukun ari da gertatzen. Bagoaz berriro gure gaurko laborategi bereziondatik aratago, laborategi berezi xamarra da, arraiak lasai dabiltza, ez da? Nahiko lasai. Bai, ez guk ez ditugu asko ikusten, baina zuek ala badiozue. Nik nire gustokoena galdu dut, Bitxor. Bueno, bitxor topatzen dugun bitartean, bagoaz, saio abie puntutik ere berezi egin zuen realitate batekin konektatzera. Ze erabaki genuen, bideoz hasi behar badugu etxetik etxera, pandemia garaian saio egiten, akaso garrantzitsua izango da streaming plataformetan ere egotea, eta irratitik aratagoxiago doan
zerbait egitea, ikusiko gaituzte irratia egiten, ez dugu telebista egingo, baina bada hor, irratiaren barnekalde hortatik zerbait, batzutan disimuloan ibiltzen gara, beste batzutan ahazten zaigu, kamarak badaudela, eta hortxe iritsi zen Twitch plataformaren gorakada, 3.000 Twitch izeneko egitasmoa, Twitchek euskeraz izan zezan bere plataformaren atala edo, eta bide hartan ezagutu genuen jende asko, tartean Jon Lizarazu, tartean, nik dagoeneko ezagutzen nuen, baina Gorka Santezeban, eta akaso mentzabeten beste asko, eta hor Twitch bitartez egin genuen, irratsaioa zertxo bait interaktiboagoa izateko, aukera. Eta, tira, gurekin Twitch bitartez konektatzen zen jende horien artean, gaur bada norbait, Twitch maratoi bat edo streaming maratoi bat egiten ari dena, eta hasiera batean uinen bestaldean edo zerbaiten bestaldean beharko genuke. Arkakuxo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Txalo bat Arkakuxorentzat. Iruñe, zenbat ordu daramatzazu streamingen? Pues oraintxe bertan goizeko 10:00 hasi naiz gutxi gora beraz, lehenengo ordua izan da pixkat kaotikoa, erori zait kafeanik normalean ez dut kaferik hartzen. Pues gaur kafe hartu dut, bota diot esnegaina osanata montada, erori zait guztia. Orduan egon naiz garbitzen gero, saiatu naiz ekin dela beste tuitzlari eta eduki sortzaile batekin, saiatzen ulertzen nola doan aplikazio bat bideodeiak egiteko eta pixkat errazago izateko, baina ez da modurik egon. Nik, inork esango balit, Arkakuxok laguntza behar duela aplikazio bat deskubritzeko bideodei ezdiak egiteko, pentsatuko nuken adarra jotzen ari zaitela, baina ikusten dut egia izan dela. Bai, hori da. Eta, ikusiko duzuen nagola nahiko zurbil, baina ez da nagola oso zurbil, kontua da kamera ona, nolabait erratearen daukadala zuzenekoan ja 10 ordu eta 8 minutu daramagula, ez naiz bakarrik ni. Bagara ere, bertan dauden batzuk lehen pasatu izan direla txatetik, hau da, txata ere parte da, zuzenekoaren parte, ez bestela nike nuke hainbesteko ordu zuzenekoan aguantatuko. Aizu, Arkakuxo, bada zerbait martxan jartzen saiatu ginena eta beti hor borrokan darabilguna eta da 3.000 Twitch egitasmo gura, Twitchek euskerazko edukiak antolatzeko lekua izatea, ez da errex lortzeko moduko borroka, baina behintzat bai lortu zuen 3.000 Twitch egitasmoak edukien sortze hori nolabait xaxatzea, gero eta eduki sortzaile gehiago izatea, gure artean elkar ezagutzea, alaxe ezagutu ginen, aipatu ditudanak, zuzeu ere, eta baita gu ere. Eta esango nuke, behintzat alde hortatik, azken bizpahiru urtetan egin den lanak, bere fruituak eman dituela, eta gaur ari zaretela, streaming bitartez, eta izen bat ordu egiten, badagoelako ez, euskal komunitatetxo bat streaming lan horiek egiten, eta euskerazko edukiak zabaltzen, ez? Hori da, eta nik uste dut ere aipatzekoa dela arraroa zailagoa dela adibidez Twitch plataforman ezaguna baldin bada ere ezagian YouTube edo TikTok bezalako plataformak bezain ezaguna, eta orduan horrek ere eragin handia duela. Gainera, 3.000 Twitchen baitan genuen borrokaietako bat zen kategorien kontua, hau da, bilaketak Twitch plataformaren baitan bilaketak erraztea lagunduko luketen kategorien barruan euskara sartzea, eta horrek egiten gaitu orain nahiko ikusezin izatea. Dena den ikuste dut ere aipagarria dela orduan egin genuen lana, eta ordutik egin den lana agian batzutan jaitsi den arren, beste batzuetan atope ibili den arren, baina nik uste dut komunitate polita sortu dela, eta elkarren artean gauza oso politak egin ditugula, eta nik uste dut horren erakusle dela ere horatzean, ikusten dugu, lamina hori dela Ricardo Arregi sarietara nominatuak egoteagatik jaso genuena. Kasu horretan ez genuen guk jaso, baina hori. Iruñe, goratzen dut, Augustia abiatu zenean, pandemia garai haietan gu bigarren kafean martxan jarri genuenean,
esan genuen edo esan ziguten, lehenengo irratsaioa ginela euskaraz, egunero irratsaioa Twitch bitartez transmititzen, eta hemen jarraitzen dugu. Baina ez dakit, oraintxe, eta hau prestatzeko denborarik ez dualako gaur izan, ez dut datu hau kontrastatzerik izan, baote den, edo sortu ote den, beste norbait, zen berri hona litzateke jakitea, irratsaio gehiago ere Twitchetik ari direla egunero. Irratsaiorik ez, baina badakit adibidez badago Arrizigorria podcast Twitcheko kanala, niretzat gehiago Twitch kanala dela, direla Josu Ganuza eta Xabier Beltzunegi, Euskal Herria Irratiko kazetaria bata eta bestea komunikazio arloan aditua oso osasuna zaleak direla eta astero egiten dute edo saiatzen dira bintzat osasunaren kronikak egiten eta baita osasunaren partidak pixkat valorazio moduko bat egiten. Karo, zuek esango duzue, Arkakuso edo Iruñez zer egiten duzu hor, zuetz bazara osasunakoa, beti esan baldin baduzu atletikekoa zarela. Pues, bueno, niri gehien gustatzen zaidana da pixkat txintxatzea eta bazilatzea eta horregatik. Gure publikoaren barreak ere entzun ditzak, streaming bitartez jarraitzen gaituenak, eta eta ipatu ditu zainbat podcast, esango nuke Zarramarrako gure lankideak esaterako streaming bitartez egoten direla irudi bitartez ere badirela, horrelako saio gehiago, eta esango nuke hori guztiz berri ona dela. Arkakuso, ze orduk arte egongo zarete streamingean gaur, noiz bukatzen da zuen abentura, zuen maratoi hori? Berez, 10:00, baina batzuk egon dira oso exigente, ze galdu da denbora pixkat berandu, 2 minutu edo 3 minutu berandu hasi naizelako, eta gero erori denez kafea, eskatu dizkidate 10 minutu extra. Baina, bueno, behintzat muga da 10:00 arte, eta gero, hombre, pixkat itxiera emateko, geratuko gara. Beraz, animatzen bazarete denak zaudete gonbidatuak. Behintzat esatera kuku, eta hori. Arkakuso, River Rock, Puff Guitar eta horrelako lagunak, horti dauzkazu streamingean? Bai, badago River, badago Ate, orain egon gara Double Mauler eta norbait eta irurok Valorantera jolasten, ni naizela bideojoko zalea baino gehiago ez naiz bat ere ona. Orduan, izan da oso barregarria, zeurak hasi dira gaur jolasten eta ja dira MVP, eta ni naiz MVP, baina por la cola. Arkakuso, goraintziak eman guztiei eta besarkada bat Euskal Twitchlari komunitate horri guztiari. Muxu bat zuretzako eta urrengo ospakizunean behintzat, ezurrara gizelkar ikusteko aukera izan dezagula. Eta zorionak zuei ere, eskerrik asko. Kalo! Usue, guapa! Bueno, bere kontatuko dugu, ze Uxue Errazkin Arkakuso hori esker ezagutu genuen, esan zigun. Durangora iristen zaretenean, antxe izango duzue eringo editora, Uxue Errazkin. Eta gunden zuzenean, haren mezua jasotzen, eta zuzenean gondela oiuka, Uxue Errazkin, eskuminak Arkakusoren partez! Eta gero joan ginen, kaixo Uxue Inigo eta Goiuri gara, eta bueno, bigarren kafea, eta bai, jajajaja. Eta orduztik, pentsa, arkaitzkan okatu dugu. Ez du gehiagorako eman. Gauza bat kontatu nahi dizuegu, hemen irratsaio honetan bakoitzak badauka bigarren bizitza bat, eta 3. bat, eta 4. bat batzutan. Eta bigarren bizitza hori akaso ez duzue beti ezagutzen, batzutan bai, batzutan kontatzen dizuegu, kazetari eta musikari garela, edo kazetari eta ameslari, edo kazetari eta dantzari, edo kazetari eta beste 30.000 gauza, eta Mai Gorostiaga Pozu ez da kazetaria, baina gauza ederrak egiten ditu mikrofonarekin komunikatuz beraz. Mai, zuretzako da publiko. Txalo bat, Mai Gorostiaga Pozurentzat. Eskerrik asko, Inigo, Goiuri, oparo, parea. Eskerrik asko benetan, ni benetan, proiektu honetan bigarren kafean sartu nintzenetik, niretzat izan da opari bat, baina opari puska. Eta hemen ikusten ditut ume batzuk, eta ez dakit zeba haurtzarora eramaten dit, ez? Ni txikian nintzenen, nire etxean bazegoen irrati bat beti piztuta, eta kafe usaia beti. Bueno, 2 usaia ziren. Kafe usaia eta bestea zan, mandarina errearen usaia, mandarina azala errearen usaia.
amak jartzen zitun mandarina nazalak txapa ekonomika gainen, eta horrelako ambientadore, garai bateko edo, eta usai hori, noizbait sentitzen badut edo, guain dela gutxi sentitzen horrelakorik, eta ez dakiz zen bat oroimena, oso sinestesikoa naiz, eta etorri zidan burua hainbeste gauza. Tono kafekin etorri naiz, esan ziaten Maria etorri bat zela, eta Baspar etorri naiz kafe eta mandarina bizkatemen, eta hori, txikian nintzenen, zeba kafea, astean zehar kafean oikoa zan, baina asteburuetan ara gehiago, litrok eta litro kafe iten zituen amak. Da, zeba. Bueno, batzuk bakizue, ni jaio nintzen Berazubiko futbol zelaian, Tolosako futbol estadiumean. Osea, hor barruan jaio nintzen, 18 urte izan arte. Beraz, astebururo nire amak prestatzen zituen litrok eta litrok, ez dakit futbol taldeko entzako, bertakok, kanpokok, eta arbitrontzako ere. Eta orduan termok eta termoketxean, ez? Orduan nire etxean beti kafea eta irratia. Orduan proposamena jasonenean esan nun, bai ala bai. Zeren arratsaldero nire etxera, etortzen zen nire izeba kontxi. Eta orduan ni opariei baietz esaten dut zeren nire izeba kontxi, amaren aizpa. Arratsaldero etortzen zen etxea, kafetxo bat hartzera, eta etortzen zanean, ni lehiotik eitxoiten, ikusten dudanean ja futbol zelaitik zetorrela, korrika junberaren gana, zura dinorekoarekin horrela, gerturatu eta nire agurra oso berezia zen. Izeba, Kontxi, zer ekarri didazu? Ez nuen esaten atxaldeon, mus, kaixo, bimusu galgero, baino lehenengoa. Izeba, Kontxi, zer ekarri didazu? Baino, karo, oituta nengoen, arratsaldero, opari bat jasotzen. Ez ziren gauza lirik, bagian egunen batean igual azenario bat giza forma zuena, edo ez dakit mantelitok egina periodiko zar batekin, edo komiki bat lapurtuta aldizkari batetik, edo horrelako oparitxoak egunero. Nire urtetan pixka bereziagoak ziren. Eta behin iritsi zan nire 14. urte hurrena. Eta bezperan, Izeba Kontxik esan zidan, beida mai, bihar, zure 14 urte hurrena da, urte betetzea, bihar egingo izut azken oparia. Baina hori bai, opari oso berezia izango da. Nik ez dakit astu zaidan ze hori azken opari zela, nik gelditu nintzen, izugarrezko opari puska ekarri behar zula. Ez dakit lo egin nuen ala ez, bigarren kafera jutan izuezela ostiralero. Lehiotik anzai, iritsi zan nire Izeba Kontxi ikusi nuenen korrika beraren gana. Izeba Kontxi, 14 urte, Izeba Kontxi, zer ekarri didazu? Bai, egia da. Bere kapazo, minbrezko kapazo ireki, eta barrutik aterazun horrelako kuadro bat, kolore jaspeao ezakit, paper bat, oso koloretxua, oso estraza bezalako, baina oso koloretxua zure galtzerdi bezala. Eta ni hasi nintzen paper hori irekitzen, eta irekitzen, ez dakit nundik demontreateazun Izebak horrelako papera, baina igual 4 metro biderriru, nik barrutik, baina Izeba, esan zen nidan opari berezia, ekarri bat zenula. Begira mai, azken opari da. Pentsau ondo, zu pentsatu zer nahi duzu bildu paper honekin, eta hori izango da, nire azken oparia. Ostris, benetan Izeba, benetan, bai, zu nahi duzuna, ondo pentsatu. Bua, txabal, ni nahi dudana, tio, papera hasi biltzen poliki, bizikleta, kabitzen da, Izeba Kontxi tio ze ona, tiskara poliki, motorra, ni presaik ez daukat, 16 urtekino kabitzea motorra, bua, txabal, Izeba Kontxi motorra, zi ona. Jarraitu nintzen, behin doblatuta, etxea jun, mesiako kajoia irekita gordetzean, kotxea. 18 urte, itxoin pixka bat, igual handi familiar bat horretak, baina mini bat horrek abitzen da. Ua, txabali, Izeba Kontxi, ondo pentsatu behar dut, paperaka joian sartu, itxi, eta horrengo gunetan bueltaka, haber zin izango den, nire Izeba Kontxiren azken oparia pentsatzen. Pasa ziren egunak, pasa ziren astek, hilabetek, urtek. Izeba Kontxik utzi egin zigun, eta ni hasi nintzen paper horiekin oparitxoak egiten inguruko, Igual jobei liburtxon bat, edo beste batekin, ezakit, kartoizko ipuinak eta marrazki, karkaizkano bezala, horrelako gauzatxok.
Pixkanaka juntzan bukatzen paper hori. Azkeneko zatiekin nire semeari egin dizkiot horrelako opari batzuk, gabonetan eta uste dut zati txiki bat gelditzen den etxean bakarrik, separalibros bezala erabiltzen dula liburu batean, Euskalun dago guain nire liburutegin. Ezakit zagertatu zen paper horrekin, baino bai, gauza bat argi daukat. Nire izabak egin zidan azkeneko opari hori, nire bizitzan jaso dudan opari handiena izan dela. Zeren handik honea, bizitzak ematen dizkidan gauza guztik, opariak izango balira bezala jasotzen ditut. Mila esker, bigarren kafea. Eskerrik asko, Aitor, Ander, Mikel eta Txiki, azken txampan murgilduta gaude dagoeneko aspaldi, ez du zaigu abisatzea. Hau ez da kontzertu bat, hemen ez dago bisik, ez dago beste batik, ez dago luzatzeko aukerarik. Hori bai, Egoi Belategi lankideak esan digu, pixka bat luzatzen bagara, ark jasoko duela ondoren. Beraz, baino gutxi egorka ez emozionatu ze goze gara. Eta batez ere nekatuta gaude ez pentsa, gaurko 5. saio honek bi astetako oporrak beharko lituzke eta ez du gain beste izango. Beraz, ez emozionatu, segituan agurtuko dugu hau. Baina nahi genuen gaur, saio hau amaitzeko gonbidatu berezi bat gurekin izan. Javier Muguruza jauna. Badelako bere kantu bat, uste dut goiurik behin deskubritu zuela, eta askotan jartzen duguna. Bai, Javier Muguruzaren liburuara kafea, etengabe entzuten dugu bigarren kafean, naiz irratia da irrati profesionala. Eta orduan guk zozketa bat egin behar genuen, liburu batzuk zozketatu nahi genituen, eta ari ginen bilatzen zein ote zen abestirik aproposena zozketa egiteko, lotura zuena liburuekin. Eta topatu genuen liburua la kafea, Javier Muguruzarena. Zoragarria da, letra pila bat gustatzen zaigu, liburua eta kafea aipatzen ditu. Prekaritatea ere buruz hitz egiten du, autuari buruz, Patrikan gehiagorako ematen ez duten xoxoiei buruz. Eta orduan esan genuen, hau da, ja gure bigarren kafearen abesti ez ofiziala. Eta gonbita luzatu genion, Javier Muguruzari, baina ezin izan du etorri, baina nik liburua la kafea entzun nahi nuen. Eta Inigo Kitzaman zidan entzungo nuela. Eta oraindik ezagit nola entzungo dudan. Zeinek joko duen pianoa. Gurekin azken denboraldi honetan, kolaboratzaile izan den, aspaldiko lagun batek, Roberto Pachecoren ikasle izandakoa bera ere, Aitorren eta Anderren laguna, igual Mikel eta Txikirinare bai, eta txalo batekin hartuko duguna. Maialen, Teiabide Barkero. Horrek esan nahi du, zuk ez duzula pianoa joko? Ez. Eta horrek esan nahi du, zuk abestuko duzula? Bai. Juhu!
Bai, beste aukerarik etzan geratzen. Ikarrek esan ziren ez nik kantu bat, gartxotek ez, nik bakarrakin nahikoa Julenek esan ziten, belarrondoko da mangoit. Ola izan nuen. Betela nahin zen ikantutzen ikoa. Oso ondo. Vale, bueno, Inigo badoa abestera, Javier Muguruzak ez esan digulako, eta Inigo ere abeslaria delako. Eta, bueno, lehenengo ataletik bera egonda hemen hau guztia gidatzen, utziko diogu, unetxo hau eta besteok disfrutatuko dugu. Eta utziko diogu behartu indiazu. Egia da, pixka behartuta. Baina tira, horixe, amaitzen ari garela eta bestia ezagutzen ez duzuenok, gozatu edarra hartuko duzuela. Eta ez dakiz gehiago. Oso ondo, karo, bai, hola biratzu, bai, asingo. Bale, listo, hasi. Bai, pianoa pixatu oker dago eta balantzeka da dil. Bai. Oso ondo! Bibider zenbatuta 8 diren arren, patrikan lauxos besterik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkar hartzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezaket. Bigarren eskuko, liburua hartu eskutan. Zenbat jendek egin dion, papel lehunari lastan. Baina tripatik gertuago, urdaiak tan eguko hotzak, kafia nahiago. Izan ala ez izan, liburu zarren peskizan. Izan ala ez izan, liburu zarren peskizan. Kafiala liburua, zer behar du gauri izan. Ander Zubillaga Artano, gitarra elektrikoan. Mikel Urretagoiena, Arruabarrena baterian. Julen Barandiaran, Txiki, bajuan. Aitor Zorzano Morrondo, saxo tenorean. Maialen Tellabide Barquero pianoan. Eskerrik asko hauxe liburua ala kafea. Eta batzuk ez dugun kaferik hartzen. Kafeinak bingaina bizkortu dizkigu. Probetarik gabeko laborategi batean, kimika asko sortzeko gai izan gara.
Eta ordulariari begira ere sinez gaitza da denbora zehazkar pasada den ikustea zenbat une sartzen den katilu bakarrean. Gauak arratsaldeko 6ak irensten dituenean, edo oraindik egun argiz amaitzen dugunean. Urteari bueltak eta bueltak eman dizkiogun arren, zorabiatu ez garelako. Odolik gabeko sarraskengatik. Zauriak isten dituzten labankadengatik. Labanak bezain zorrotzak diren hitzengatik. Hitzak dantzan jartzen dituen nota bakoitzarengatik. Gure entzule guztiengatik. Azken kafetegiaren ateak isten direnean, hemen egongo garelako. Eskerrik asko guztioi, hautsa izan da 5. kafea, espero dugu bidea oraindik luzea izatea, nahiko luzea izan da gaurko eguna, eta eskerre berezia eman nahi genieke. Teknikari lanetan egon den jende guzti horri, Gorka, Idoia, Arri, Nerea, Neka, Juankar, Xabi eta Lain, Maite Bidarteri hemen produkzio lanetan erotuta ibili delako aurrera eta atzera, naizeko bestelako lankidei joarraren mareatu dugu, eta gaur mareatu ez badugu, Jon edo Iker edo Peieren mareatuko ditugu bestetan, gaur tokatu zaio egoiri mareatzea eta beranduago arrankatzea. Bueno, denon artean egiten dugu irratia, gauza ederra da, horrelako lantalde batekin 500 saio egitea, horrelako banda txarrarekin saio bat egiteko kapritxo ematea ere bere buruari, baina batez ere plazerra da zuek hemen zaudetela saioa egitea, ze esango nuke gehiegi esan gabe hemen zaudeten edonor ere dagoeneko entrebistatu ez zaituztegu entrebistatzeko modukoak zaretela, jende zoragarria zaretela, gauza asko dituzuela kontatzeko eta benetan eskerrak ematen dizkizuegula. Txalo bat, zuentzat, txalo bat lantalde tekniko horrentza guztientzat. Eta Ander, Mikel, Aitor eta Txikik beste pieza bat joan nahi badute, eurekin agurtuko dugu gaurko saio hau. Esan dauka mokadutxa hortxe zain, eta gurekin bazaudete, plazerra handiago izango da. Mila esker eta uste bat arte. Plana horixe da, pixkanaka auditorietik ateratzea. Thank you.